Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Oskar Terolek baino egun hobea izan dezazuela. Hori da hori, arrabotsa Kadizeko txirigotan negazionistaren kontura. Edo Donald Trumpek baino egun hobea. Gizajoa, Txinak mugazergekin erantzun dio Trumpi, Ameriketako Estatu Batuetako zenbait produkturi 110 eta 115 arteko zerkak ezarrita. Edo Jenny Hermosok baino egun hobea. Atzo hasi zen Luis Rubiales Espainiako Futbol Federazioko presidente ohiaren aurkako epoiketa. Hermosori baimenik gabe muxo emateagatik eta beraz, doala besarkada bat berarengana. Prozesu hauek ez baitira batere errazak. Ametrik ez duena ez da oraindik bizi, eta zergatik ez bizi ametsa dena. Arazoak gainditzeko ez da regaterik, alabantzarik ez du behar argia duena. Ez gara soilik talde bat, aragia baino gehiago gara, lauen geruta bost basa pizti, baina gorrotoak ez du. Emakume futbolariak aipatuta Alexia Putellas zoriondu beharko dugu. Gaurko egunez jaio zen Kataluniar futbolaria. 2021 eta 2022 munduko emakumezko futbolaririk onenaren emakumezkoen urrezko baloi sari irabazi zuen. Eta 2023ko otsailaren 27an munduko futbolari onenaren saria lortu zuen bigarrenez, golardo hori lortu duen lehen emakume izan zen, bibazu. Kirola eta aitzindariak, hemen beste bat. Gaurko egunez jaio zen Lourdes Gabarain. Maratoi bat amaitu zuen Euskal Herriko lehen emakumea izan zen. Del jogging a la maraton liburuan idatzi zuen datua Jose Maria Antentasek. 1977 urtean Euskal atleta batek Lourdes Gabarainek lehen aldiz maratoi bat amaitu zuen. Hori lortzen zuen lehen emakume espainiarra izan zen. Izan ere 70ko hamarkadaren hasieran Espainiako estatuan emakumeek ezin zuten parte hartu distantzia luzeko probetan eta beraz Bordeleko maratoian eman zuen izena. Bordeleko maratoi egin ondoren Oviedokoa egin behartzuela bururatu zitzaion. Antolatzaileek esan zioten 20 kilometro egin ondoren geratu eta azterketa bat egingo ziotela ura zelako egintzezaken distantziarik luzeena. Baina 20 kilometrora iritsi eta aurrera jarraitu zuen, amaitu arte. Beste hainbat lasterketetan ere parte hartu zuen. Entzun ondo, behin errenterian lehenengo postuan zijoan eta errepidera atera zitzaion ikusle bat. Bere titiak handiak zirela eta asko mugitzen zirela esan zion. Eta Lourdesek zaplazteko bat eman zion, ondo egina. Bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan... Batzuetan protestazeko modu honena zaplasteko bat delako eta besteetan abesti bat. 1981ko otsailaren 4an Herri Batasunako eta Langile Abertzale iraultzaileen alderdiko kidek Eusko Gudariak abestu zioten aurpegira Espainiako erregeari Gernikako batzarretxean. Juan Carlos Borboikoaren lehen bisita ofiziala zen Euskal Herrian eta ekitaldi bat antolatua zioten. Erregeak hitza hartu zuenean, ezker independentistako kidek ukabila altxatuta Eusko Gudariak abestuz boikoteatu egin zuten. Kantu esilarazteko ordea txaloka hasi ziren beste batzuk, azkenean segurtasun indarrek kanporatu egin zituzten. Eta beste protesta bat, Rosa Parksena, gaurko egunez jaio zen jostun Afroamerikarra Estatu Batuetako eskubide zibilen aldeko mugimenduko aktivista garrantzitsua izan zena.
1945ko abenduaren lehen egunean Rosa Parksen Montgomeryko, Alabamako autobus publiko baten atzealdean eseri zen. Arraza beltzekoi zegokien tokien. Arraza zurikoi zegokien aldea beteta zegoen antza, eta beltzen aulkiak behar zituztela argudiatu ostean, gidariak lekutik altxatzeko esan zien Parks eta beste hainbat bidaiariri. Parksek ez esan zuen, eta ondorioz atxilotu egin zuten. Egun bateko boikota egitea zen hasierako asmoa, baina gero eta lagun gehiagok egin zuten bat protestarekin. Boikotari eutsi eta 40.000 pertsonek 381 egunez egin zuten protesta. Txispa batek sortzen du sugarra, doinu honen berezko indarra, da ez galdu inoiz irriparra, barra, barra, heldu gera itziarra. Aipatutako kontuak pelikula asko egiteko modukoak dira. Beraz, hitz egin dezagun, zinemaz, gaurko egunez 1927an lehen soinudun filma sortu zuten eta. Eta gaurko egunez, hainbat zinema zuzendari jaio edo hil dira. Jose Luis Cuerda, adibidez, 20. mendeko eta 21. mendearen hasierako zinema espainiarraren funtsezko figura izan zen. La lengua de las mariposas, El bosque animado, Total, Amanece que no es poco. Eta gaurko egunez jaio zen Jacques Prévert, frantziar idazle eta gidoilaria. 35 bat filmetan parte hartu zuen, besteak beste, Génie, Drôle de drame, Cuit de Vroom, Les jours se levé, Les visiteurs du sort, L'enfant du paradis, Les portes de la nuit, eta bestelako pelikulak. Joseba Tabiak Préverten umearen eize izeneko bertsoak sartu zituen Real Politik albumean, Koldo Izagirreren itzulpena eta Josef Kosmaren doinu batekin. Mazkiteguna eta gaba, bospa sentitu gabe hau suerte bilaba, gozaritza taloa eta bakalaba, bazkaitan katilu bat, zaldata zeibaba, amalau jango eta bizardi. Eta ezin aipatu gabe utzi gaur otsaiak lau minbiziaren aurkako eguna dela, urtero 14 milioi kasu berri baino gehiago diagnostikatzen diren munduan, eta gaixotasunak 9,6 milioi heriotza eragiten ditu urtean. Espainiako Onkologia Medikoko elkarte sehomek emandako datua berri zonakoa da. Jaio eta 80 urte bete arte, gizonek minbiziren bat izateko 140ko arriskoa dute. Eta emakumeek 127koa. Eta adinean gora eginala arriskoa handitu egiten da. 2018 eta 2022 bitarteko 5 urtekoan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 30.789 biztanle hil dira minbiziaren ondorioz. Hortaz, batez beste, 6.160 hildako izan dira urtean minbizia dela eta. En tu interior un silencio mudo. Eskerrak aurrerapen zientifiko ugari eman diren azken urteetan zientzialariei esker, eta gaur gure zientzialari gogokoena izango dugu gurean. Izortze Santin Gomez, RNA molekulak, depresioan eragin dezaketen mikro-RNAak eta bestelakoak. Eskerrak divulgatzaile ona den Izortze, horrelako gai potoloak ekarri eta hala ere ulertu egiten ditugu. Horixe gertatzen da Unai Elordi Hidalgorekin, adimen artifizialean adituak DeepSeek adimen artifizial txinatarra azalduko omen digu, ulertzen dugun zerbait. Eta Maialen Telabide Barkerok beti bezala musikaz hitz egingo digu. Eta titiak aipatu behar ditugu, bai, titiak, handiak, txikiak, ertainak, gorriak, txuriak, beltzak, denak, Ines Hernanden bideoaren arira. Entzuleok, otsaiak 4 ditu gaur, eta asteartea da ongitorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Julen Goikoetxea, Orbegozo jauna, egunon? Baita zuei ere. Parranda gau ez edo egunez. Zer? Ere, prestatu ze, gorka galdera hori egin dizu.
Bueno, galdera gehiago de zuretzat, Julen, botilla behar lortu dezun berriro zut ikustea. Goiuri ez eizarandia, unon! Good morning. Zuretzat galdera arrexa dauzkat. Tell me. Napolitana da kurasana. Egunaren arabera. Do dago. Izketan ari zaizuneu, Inigo Asensio Lurbide parranda. Egunez edo gauez, bai, napolitana edo kurasana, bai, kafea ala kafesnea, kafe hutsa, hori beti aukeran. Egunez edo gauez, bai. Bai, Bietan. Hori zer esan, bietan. bietan. Hora, Homer Simpsoni galdetu zioten, zen nahiago duzu, txuletoi bat edo bi, eta erantzun zuen biak, mesedez. Entzuleok, esan dakoa, gaur bigarren kafeak 913 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu, otsaiak 4, Santak eta bezperan, eta gu oles egitera gatoz. Bigarren kafean zuekin naiz irratian. Zein da modua begirada bat pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko nola hartu arnasa airea falta bada niñera oitu. Ba, maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko bigarren kafea, beti bezala, 913 garrenez, maite dutekin abiatuko dugu. Egunon, dio Edita Brokosek, Gorka Santestebanek nire kantu favoritoa. Bueno, Gorka, zu gauzat esango izut. Zara, txaketero xamarra. 50 kantu favorito dauzka. Eta kazetari gustokoen, eta aktore gustokoen, eta... Egunon gaztiak dio Indiokerrek, Julen urbotila lortu dezu berri zuztia zuzen? Behin lortuta nahikoa da. Baino, Behin lortuta ura ikusten baldin bada, gainera bideoan grabatuta geratu zen. horregatik, Nahikoa, hori ikusten bada listo. nahikoa da. Nik nire begiz ikusi dut Julen gehiagotan botila zut ikusten. Hori bai, batzutan saiakera baino gehiago goten dira. Jo, asko, Titipak, eta geratzen da. Aldia behin lortzen dugu. Eta poza ematen du. Bai, noski. Denak ezin du zein eroso Egunon, irukote, galdera badaukat Julenentzako, nola zaudeten gaur Julenekin. Julen, zer da parranda egiten? Gauez edo egunez zuretzako? Galdera egin dugu. Baina ez du erantzun. Nik erantzun dut. A ber, behin lagun batek esan zidan, argiteknik ere den lagun batek, kontzerturik onenak bisualki direla egunez hasi eta gauez amaitzen direnak, parrandak ere bai. Epa, zerantzun hona. Bum. Aizue, atzo hasi nun Goia sarietarako nire maratoiarekin, betiko gaua, el 47, ondo, Gorka, ondo. Ondo dio Indiokerrek, Inigo oso gogotsu Julen ederki saiatuta eta Goiuri, en fin. Ta Gorkak dio Goiuri triste dao, animatu dezagun. Aupa Goiuri, oberena zea dio Indiokerrek. Juhu! Eskerrik asko. Eta Edita Brokosek ere egunon esan digu. Bueno, Julen, maite dut azidut eskatu oraindik ez? Ez, oraindik ez. Beste galdera Ba, egin nahi dizkizut ja. Gaur esan duzu, Santagueda eguna dela, herri askotan eta Euskal Herriko txoko askotan, arratsalde iluntze partean aterako dira, herritar taldeak edo abesbatzak edo dena delakoak kantuan, Santa eskean, eta gaur goizean, ona etortzeko autobusera joan naizenean, topatu dut, hemen Tolosako ikastetxe batean irakasle aritzen den lagun bat, eta lauzpagoz makila hartuta zetorren autobusera. Ara. Eta egia esan, atzoetako gogoratu, nintzen gaur Santagueda bezpera zela, baina goizean nenez gogoratu, eta ikusi duenen esan du, ara! Eta esan dio, makilekin ikasle nintzen, eta bai, orain, lehen bai, jendeak izaten zituen makila, baina orain gero eta gutxiago dira, eta nik etxean ditudan, lauzpagost hauek hartu ditut, eta gero joan behar dugu, hemen Tolosako zaharretxe batera ikasleekin, eta politero ditu zait, eta aldi berean egin dut lotura, gogoratzen dudalako nik egun hau beti lotu izan dut, gure herrian, alegian, iluntze partean abesbatza ateratzen da, lehen abesbatza zena, orain berritar talde bat ateratzen da,
eta beti negu saineko egunak, eia ilun biztan, iluntzean, eta gogoratzen du nola etortzen ziren kalean, horrela eskuan kriseiluak eta eskuargiak eta hartuta, eta irudi hori etorri zait burura, eta gustatzen zait gaurko eguna esaten da, lurra kolpatuz, lurra esnatzeko eguna izaten dela, eta horixe, nire maite duta. Eta erlojua astero edo Okerrezpa naiz, gaur udaberriari behi ikasiko gara, ezta? Hori da, lurra kolpatuz. Hala ulertarazi digu Juan Ignacio Artxoagak euskal antropologia eta euskal mitologiarekin harremanetan izan garen urte hauetan, neguko festen zerrenda horretan edo, nolabait lurra kolpatzen aste honekin, ari garela. Aldaketari dei egiten eta nik pozez konta dizazueket, nabari dela, eguna luzatzen ari dela goz. Edita Brokosek esan digu hemen txetxatean, hau pago juri polita, eta musua bialtzen du. Edita, noiz desvirtualizatu behar zaitugu? Egia da. Noiz jarriko diogu arpegia eta hotxe Edita Brokosi? Egia da. Ja. 1000. saioan. Akaso 1000. saioan, Edita, gonbidatuta. Gorka lasai bai, zuere bai, Gorka jauto gonbidatu zaigu. Bea, igual pastata batzuk 1000. saiorako. Indioker? Elkartzekotan dauden bi maitale. Kantu zaharrekin, hemen Julen Goikoetxea eta ni musika egiten hasten ginen gara jaietakoa da, zenen Hendrik Roeberra, atzo gaur bi hartzan. Magen, izken buelta batzuk disko honi ere. Wow. Ez galdetu. Hola pixkat eskokatuta duten entzat, gaur egun musika giroan oso sartuta jarraitzen duen Aritzarregik osatzen zuen, besteak beste, zen taldea, eta gaur egun, lehenago Igain izenarekin, eta orain Aritzarregi estudioak, ez? Nekin izena... Zagit izena, baina beti izan da ez, Aritzen sinadurapeko estudio bat, Igain ere uste utetzula inor gehiagi erabiltzen, beti zen Aritzarregirenagoaz, edo Aritzarreguirena, hor ere zalantzak egiten ditu beti jendeak, hauxe ordutik daukagun proiektua, eta kantu zarrak beti sartzen dira gozo. Zina zure maite dut dago, Juri? Daukat maite dut bat, eta barkamen eskatu behar dut. Bi gauzak egin behar ditut. Lehenengo barkamen eskatu. Ez, 3 gauza egin behar ditut, eta aitortza bat. Vale, dena jarraia ningo dituzu? Nahi duzu bezala. Ez daukate zer ikusirik. Baina, lehenengo maite dutarekin hasiko naiz. Ados. Alemaniako telebista publikoan badago telebista saio bat, eta hau pixkat puri-purian sekzioa da, baina gomendatu egin nahi dizuet, kontua da lehiaketa bat dela. Eta zer egin behar dute bertara joaten direnek? Objektuak, askotariko objektuak, erditik moztu simetrikoki. Hau da, jartzen dizute aurrean, imaginatu, napolitana bat, eta egin behar duzu, erditik moztu, eta bizatiek pixu berbera duki behar dute. Miligramoetaraino. Batzuetan izaten da napolitana bat, erditik moztea ez dela intzaia, beste batzuetan izaten da bizikleta bat. Beste batzuetan izan daiteke kamiseta bat, eta beste batzuetan izan daiteke ez dakit, Barbie panpina bat. Simetria hori diozunean da pixuan. Pixuan. Eta orduan, moztu egin behar dituzte erditik, eta sekulako prezisioarekin aritzen dira hor mozten, eta gero pixatu egiten dituzte, eta ezkerreko aldeak 353 gramo, eta eskuinekoak 355 gramo. Akatsa. Eta horixe komentatu nahi nizoen, ze uste dut badagoela telebista saio horrek sortzen duela nolabaiteko guztizko erlaxazioa. Lokartu egiten zara, ze berez aspergarria da. Ez da oso 2021 bateko Goya sarien gala ura bezala. Ara? Ez? Egia da, begira. Egingo dut hortaz, beste gomet. Hau da, lokartzeko oso gomendagarria. Ze hori ez da horrela akziozko pelikula bat, orduan, lokartzeko gomendagarria. Lehiakideak hain konzentratuta daude, zuri ere kontagiatzen dizutela, zer hori ez, hor burua edukitzea oso, jak. Eta hori da nere maite dut, gaurko gomendio da, telebistako programa zoragarriak goizeko 3etan esnatzen zarenean, eta ezin duzunean lo egin eta zapin egiten duzunean topatzeko modukoa. Hori lehenengo gomendioa. Hori maite duta. Bale. Aitortza. Uste dut, Euskal Herrian ez dela nahikoa esan, Angel Alkain, ze guapoa den. Itxin. Uste dut, hau berriro
Berriro esan behar dut, esango dut, Bai, behar den guztietan. Vale. Euskal Herria, zuzenean, naiz irratian, goizeko 10:26 minutu diren honetan, Goiuri Zeizarandiak, aitortza bat dauka egiteko, Euskal Herriari, munduari. Munduari. Ados. Munduari, ze bai, uste dut, Euskal Herriak egin behar duen aitortza bat dela, eta ez dela nahikoa esan, entzun, Angel Alkain, ze guapoa den. Bum! Hala, Angel Alkain badakigu ze barregarria den, ondo zuzentzen ditu telebista saioak, gidoietan ondo ederki moldatzen da aktore lanetan, bai, hori bai, badakigu, eta esan dugu, eta hori esaten da. Baina ez da nahikoa esan, historikoki, Angel Alkain. Historikoki. Horrela jari zara Angel Alkain zara dela esaten, historikoki ematen du, azken postu urtetan nire gustu esan. Baina aitortza hori, jurik egiten da aitortza da, nolabait Euskal Historiak olako zorra balu bezala, ez? Baina azken mende erdia esango dugu. Brad Pitt historikoki esan izan da guapoa dela. Alkain eta Pitt adin beretsukoak izango dira? Ez dakit. Baina hori esan nahi nizuen gaur. Angel Alkain guapoa da eta ez dugu esaten. Nik uste dut, aitortza honek balio beharko lukeela. Angel Alkain behingoz gonbidatzeko irratsaio hontara. Hori zen, estrategia orduan hau dena esan duzu. Ez, ala, egia da ino orain. Ez. Pentsatuko dute. Ez da horrela. Nik, gauzat esan bizuet. Hilabeteak dara matzat esaten, ostia, Alkain ekarri behar du behin, baina aitzakiarik gabe, eta kaso honek eman behar digutu leku ere, sekzio bat sortzeko bigarren kafean. Aitzakiarik gabeko entrevistak. Alegia, ez oraintxe atera duzulako liburu hau, edo oraintxe egin duzulako hau, edo ez dakiz sare sozialetan esan duzulako hau, entrevistat egiten dizugu. Ez, zatoz eta guazen orainez, iraganaz, ez, asai, zegitera? Bai, ados. Alkain, guapo, zurekin entrevistan nahi dugu. Hola, zuzenean, kontatuta. Hemen no, zugeatu ezkera, Indiokarrek dio, guapo izatea oso subjetiboa da. Bai. Vale. Abia, hemen Gorka esan da, Angel Alkain guapoa, en serio. Zer da, galdera, Gorka? Ez, bai ez da pena uste dut. Bai, hori da. Eta Iban Garate, Iban Garate. Beste guapo bat. Iban Garate, aitzakire gabeko entrevista. Eta guapoa ofiziala. Eta guapo ofiziala. Hori behar dugu? Vale, egin duzu aitortza, egin duzu maite duta, barkamen eskaera egin behar dugu? Bihar egingo dut. Bihar egingo duzu. Ondo. Ba nik maite duta daukat, eta gainera maite dut honen lekuko, Unai Elordi Hidalgo izan zen. Unai Elordi Hidalgo, egunon? Egunon. Atzo afaldu genuen elkarrekin Unai eta biok, eta kuadriako beste hainbatek. Kontua da, aurten 2025an, Unaik, nik neuk, eta gure kuadriako ia denek, 40 urte betetzen ditugula. Hoixe da, bai. Ikuste zuzte kuadria julen doktorea dauzkagu inteligentzia artifizialean, Alemanian horre espaziontziak agentzia espazial europearrean gidatzen da bien ingeniero aeronautikoa. Jende listoa. Te bromatako jendea, Kuadrian jende listoa. Batzo ginen afaltzen eta bidaian nora egingo genuen adosten. Erabaki genuen, Tenerifera joango gara, ederki biliko gara, Unai Elordi eta biok bagenuen Cancunera joateko aldarrikapen serio bat egin genuen, saiatu ginen, baina beste daterako Elordi. Ez du funtzionatu. Igual, mano a mano jomarko dugu. Igual. 50 egingo dituzue, akaso? Akaso denek ez? Igual ez du korputz berdina eukiko, baina, bueno, ez da idea txarra. Elordi, Cancunera joateko hemen ez da, triatleta gorputza dira. Igual 50 urtekin triatleak iten gabiltza. Berrogeiko krisia ebernolak kudeatzen du makoitzak. Bueno, Cancun ez da puntakana, esan zenot eta junberdezu, eta Chichen Itza, eta bueno, aukera asko dauzkazu. Junberdezu, nahi baduzu. Bai, argi dago, bai. Kondoa, Tenerifera, eta datak markatu genituen, apirila bukaeratik, maiatza sirara, aste bete, ondo, kuadriako asko goaz, dena kategorin da, kuadriako batek, arazoa dauke. Ezkontza bat dauka. Data horietan? Koinatu ezkontzen zaio, non eta Valentzian. Eta, hor dauka arazoa, itzulera, nola egin, horgen biltzen, larun bat horretan, maiatzaren 3an, nola itzuliko den, nora, ezkontzari iristeko, Madrilera iritsita, aurruti, abea justuatik ez duke hartuko, ea beste gazkin, hori ere ez dago, eta Alicantera, tolako batean, esan diot. Bueno, zula sei, Mateos, txaka deitzen digu, zula sei. Nik Alicanten utziko dizut aeroportuan kotxe bat. Eta, zu iritsiko zara Alicantera guardiko ordu batetan, nire kotxe hartuko duzu, eta ordu bietarako Valentzian ezkontzen zaude.
Kuadria guztiak, zuden nahi begira, pentsatuz, tipo anormala da, ze txorra dira esaten, da honeko nahiko gauza asko erabakitzeko, eta hemen tontakerik esaten. Uste hori zala muda, ez, Elordi? Bai. Hosti, ze esaten. Eta horren zen, bai, kontua da, nik bidai horren bezperan, 26an, Valentzian kontzertua daukadala. Eta orduan, Bilboraino etorri beharrean, kotxea antxa aeroportuan utziko dizut, Alicantetik joango naiz Tenerifera, eta gero, bestekin Bilbora itzuli. Eta zu kalderantzi, zu Bilbotik joango zara, eta Alicantera itzuliko zara. Eta gustatu zitzaidan, aurpegi horiek, ez dakigu serioari den, txorra bat esaten nahi den, posible litzateke. Karambolak funtzionatzen du, orduan balio du. Hor karambolaren alde txarra dauka zuen kuadrillak horrek, burrengo egunean, aje puntxuarekin, torri beharko dula, Valentziatik Tolosaraino. Ja esan dit, egun batzutan nahen Valentzian geratzeko asmoa dutela, eta kotxea beranduago itzuli barko lidakela, nola segizona moldatuko. Orduan, perfecto. Bai, baino. Eta gero grazia egintzean, gure kuadrako atesteak esan zunean, eske, nire bizitza eta asensiona hain disberdina dia, nik entzunda bakarrik ja estresatu iten nahi naiz da. Bueno, bai. Bakoitza bere bizitza dara. Emozionantea ere bada, ez da? Ez da gire emozionantea den, baina. Nik emozionantego gehiago gusten dut. Bai, aukera badago. Kontua da, ja behin puntuntara iritsita, lagun honek esango balu, kotxea ez duela behar eta moldatuko dela, nik ja badakit nork eramango nauen igande horretan goizean Alicanteko aeroportura. Eta maiontan eserita dago. Gehiago ez dizut esango. Ondoratzen saiatzen dabil. Goikotxea, non? Uste nuna, hemengo tiesto honengatik ari zinela, baina beste tiesto batengatik ari zara. Esan ere esan dulen, hemen mikrotik kanpo kontzertu hortara etortzeko azela julen, Valentziaraz deuro horretan, bueno, plan B-are badaukat, txarrenera, ni ja, naiz Bilbora itzuliko, ja, Alicanteko planarekin aurrera, no? Oso politia Alicante bidatez. Goiz pasa egiteko oso politia. Elordi, 11:33, bagoaz segituan zurekin gauza serio eta zitze egitera, baina zure maite dutaren entzun nahi du. Ez dauke atzoko afarikin zerikusik, ze kontatu duzu, anekdota, baina egia da, orain irakasle izan da, nire mundua nahiko aldatu da unibertsitatean, eta orain dela astebete jo nintzen horrelako formazio batera ez, sorkuntza nola egin ez, klasetan ez, eta enun gehiagi sinisten horrelako gauzetan, eta pasatu dituen 10 orduko formazio bat izan zen, eta ideiak hartzen ez. Eta momentu horretan sentitu nu arriskatin behar dut. Nahiz eta irakasle berria izan, arriskatuin nahi dut, eta nahi ikusi benetan zein dan, ikasleen erreakzioa zein dan, ez? Ordut erdiko klaseak dira, konputagailu bidezko ikusmenak matematika asko dauka, beraz oso densoa izan daiteke, ez? Eta horren erdian, esan nien, dauzkazue, 10 figura geometriko, eta inberdizkiazue sistema ezberdinak diseinatu. Eta izan behar due kreatibok, ez? Sortzaileak. Orduan, batetik inbertuten eskurrobotiko bat, inbertuten kotxe autonomo bat, eta bestea ez nahiz goatzen zertzan. Baina, zian, hiru dispositibo, ezketen formak zian borobila, kuadratuk, kajak, muelle bat, eta horrelako gozak, ez? Eta, adibidez, kotxe autonomoak euki bertzun animalin forma, baina kotxe forma ere izan bertzun, eta kolokatu bertzituzten kamarak nun zeuzkaten. Eta gizue, ze barre algarak, ez? Jendeak diseinatzeakoan, ze gero marraztu bertituzten, ez? Eta teazian diseino oso bereziak, funtzionalki ez duten balioko, ze 3 pieza bakarrik erabiltzitzazketen, eta gainera ezin zituzten errepikatu. Eta orduan, ikusten duen nola beraien piztu intzala zerbait, eta notatzen duen hortik aurrera, ez, barre algara guztioiek jarrita gero, eta gero esplikatuta zergatik kamerak toki batean jartzeak laguntzen duen eta ez, ondoren absorbitzen zuten informazio guzti hori hobeto ulertu zutela. Eta egia esan, arriskatzea horrek ematen dizun benefizioa, ez, edo ez da opari bat bezala ikusten denik, ondo sentiarazten zaitut orduan asko maiteet. Baina ez du beti funtzionatzen. Hora etor arriskua, ez? Esan duzu matematika asko behar dela, Elordi, matematikan forman jartzera behartu zaitu honek, beti matematika ingenieri baten bizitzan ez da inpresente egon, goz? Ez da horren presente, kontua da, bai, eskuz inberrizan ditut ariketa asko, berriro reziklatzeko edo ez dakite engrasatzeko berriro, baina kontzeptua ulertu ezkero nahiko erreza da, derivatuak erabiltzen dira eta gradienteak erabiltzen dira, eta kalkulon eta ez dira horren zaila, baina egia da, zuk zure egunerokotasunean, bikonteken nik ordenagailuz egiten ditun gauza asko, orain eskuztiten ditut eta divertituten naiz. Gauza raroa, ez? Julen, nik esan dakoa, jende listo, Listo kontzeptuari trampa dauka, Horrek ere bai. Listo kontzeptuak trampa dauka. Nik ez egin, egia dena da, listo gehi leku berean juntatzea ez dela ona, Ez da aukera ona izaten. Zuk ezautzen duzun gure lagun batek esaten duen bezala,
dos tontos piensan más que un listo. Hori ere da. Beraz, Pero si te rodeas de tontos... hor ja, baino, Ez dakit. bi tontuen gaitasuna ere aintzat hartu behar da. Basandakoa, entzuleo, kamarrak eta 36 minutu, gure gaurko pertsona listoarekin, gure doktorearekin, bagoaz dipsiken inguruan hitz egitera. All the ride's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Dipsikek hautsak arrotu ditu. Urre hautsa, zehatzagu. Oskar Terol Kadizeko txirigotetan baino zalaparta handiagoa sortu du adimen artifizial berriak. Baina zergatik? Oskar Terol, esan dut, Oskar Terolek. Ergatiboa, mesedez. Baina, Oskar Terolek zenuen idatzita gidoia. Bai. Baina... Berriz hasiko naiz. Dipsikek hautsak arrotu ditu. Aha. Urre hautsa, zehatzago. Oskar Terolek Kadizeko txirigotetan baino zalaparta handiagoa sortu du adimen artifizial berriak. Baina zergatik? Kode irekikoa delako eta edonork deskargatu eta ordenagailuan gorde dezakelako. Baina baita bere bertsio osoak Open AI bezalako enpresek hilean 200 eurotan kobratzen dizuten modeloen mailako gaitasunak dituelako ere. Hori irakurri dugu behintzat, baina dena ez omen da inpolita. Kontsumitzailearen aldeko erakundeak jakinarazi duenez, Dipsikek datuen prozesamenduak ez du datuak babesteko erreglamendua betetzen, besteak beste datuen nazioarteko tratamendua ez delako legezko babesekin egiten. Baina, baimena ez delako behar bezala eskatzen, edo garrantzitsuagoa dena, zalantzak daudelako adingabeen adina egiaztatzeko neurriei buruz. Bai eta gurasoen baimenik gabe datuak prozesatzeari buruz ere. Eta zalaparta hau azaltzeko, esan bezala, Unai Elordi dalgo gomidatu dugu gurera. Unai Elordi, galdera bat. Ota. Dipsiken alde edo kontra? Ez daukat... ez da bustitzea batik. Nik esango Bai. nuke alde zergatik eta kontra zergatik. Bai. Alde, konsumo gutxi daukalako, kode irekikoa delako, honek ere trampa dauka, eta kontra, nagolako pixkat nazkatuta... ez dakite, hobekuntza inkremental bat ateratzen den momentu horretan beti denak estanda egin behar izatea, eta batez ere zergatik, ez? Nire helburua da pixkat esplikatzea gaur zergatik, baino sareetan entzuten dena da errepikatzen dutela gauza berdina behin eta berriz, eta hobeto funtzionatzen du arrazonamentua erabiltza baino. Eta hori demostratu da urteen poderioz, ez? Orduan, beraien persuasio diskurso askota izaten da, Dipsik etorri da, eta... haizea hartzera bidali du GPT-4, edo llama, edo beste dozin modelo, ez? Kasu horretan, nekatzen dago asko, ze ia estrategia, marketingo estrategia bat besterik ez da, eta askotan ez du azaltzen benetan izan ditzazken, ez, benefizio edo onura guzti horiek. Ulertu da? Ulertu duzue? Gutxo era bera. Gutxo gara bera bai, ez da? Esan dugu lehen hemen divulgatzaile honak gonbidatzen ditugula, zezaia izaten da horrelako gai potoloak azaltzea, baina bai, gutxi gora bera ulertzen dut bai. Osea, era gutxian esan da Dipsikek egiten duna jakintzaren destilazio bat. Honek esan nahi duna, bai? Zue pentsatu iragazile bat izango baluen bezala, ez? Eta zuako zu modelo oso handi bat, eta dauka gaitasun oso handia, gauza oso konkretuetan oso ondo erantzuteko. Baina badago beste gauza bat, paperrean bertan jartzen dela ez dut esan, baina Dipsik R bat, bersio desberdina daude, Google Scholarren aurkitu dezakezu. Libre irakurri ahal izateko, bai? Edotzinek irakurri dezake. Kontu da paper horretan, ikusten diala eksperimentu asko, baina metodologia ez dutela esplikatzen. Hau da, lehenago erabiltzen zuten metodologia bat zegoen. Eta orain iristen naiz puntu horretara. Zer dauka berria Dipsikek arrazonamentu sistema? Bai? Esan nahi dut. Saiatzen da, orain arte pentsatzen zen, ez zala posible hau baina saiatzen da aprendizaje perfuenzo, esaten dela, reinforcement learning, bezala erabiltzen da, ensaio error funtzio horrekin funtzionatzen du, baina ez dauka inor, ez dauka irakaslerik, ez dauka ezer. Bai? Eta orduan bera juten da, nolabait, sortzen ez, bere jakintza hori eta erantzun horrekin egiten ditu iterazio desberdinak. Eta ematen du pentsatzen ari dela. Orduan, esaten da,
konputazioan iterazio gehiago egiten baldin badituzu, hau da, zuk GPT idazten diozu eta segituan erantzuten. Zergatik egiten dute hori, azkenean erabiltzailearen esperientzia hobetzeko. Hau da, nik nahi dut, ja, bai? Demostratu da, Mixture Experts kontzeptu horrekin, behin eta berriz eta pauso guztiak ikusita, hobetu ulertzen dezula modeloak ematen dizun erantzun. Hau da, zerbait gaizki egiten badu, errezago eramango dizula, bai? Eta horretaz gain, egin dutena izan da, nik jarriko du libre kodigo hau, eta egingo duna izango da, modeloa bera erabilgarri utzi. Ez dakigu noiz arte, bai? Orduan, zuk ordenagailu potente bat balin maukazu, 1.000 euroko ordenagailu bat balin maukazu, zure ordenagailuan bertan ejekutatu dezakezu, bai? Orduan, hori ondo dago, batez ere enpresentzako erabili nahi badute, baina egun batetik beste lizentzia aldatzen badute, agur. Ara? Bai? Orduan, marketingeko estrategia bat izango da, ziur asko, hau da, Txinak ez ditu gauzak erregalatuko. Erregalatuko ditu bere sistema ChatGPT baino gehiago erabiltzeko. Bai? Eta ikusten duena, pasadiola... bloke borroka kontestu batean, ez? Osea, estatu batuak eta Txinaren arteko gatazka ez da berria, baina azken asteetan bereziki indartu da, eta... DeepSeekek eta sortu dute, borroko horretan uste dut mugarri bat, ez? Baina konturatu ez eate noiz ateragan justu. Hau da, DeepSeekeko papera aterazan doa indela 3 aste dola. Eta justo aterazuten artikula eta izan popularidadea aukitzen, Trumpek esan zuenen, kriston granja gigantean nahizulain OpenAI-ekin, eta kriston konputazio pila nahizula erabili hori egiteko. Eta bain DeepSeekek esateu, konputazio horren 180 aurrezen duela. Orduan ematen du, Nvidia bezalako enpresak ez dutela ezertarako balio, edo gutxienez energiak gehiegi erabiltzen nahi dira hori iteko. Baina ez da guztiz egia, zeren azkenean monopolio honetan, azkenean gertatzen ari da, mundu guztiari da aprobetxatzen, baina monopolioa 4 edo 5 izango dute ez. Eta horren konputazio gehiena aukatenak eukiko dute posibilidea azkarrago egin alizateko. Gertatzen dena, etortzen da eta esaten DeepSeekek. Hemen nago, zema denbora aguantatzen du horrek, 5 egun, 6, maximo. Noiz arte. Metak ere dauka modelo libre bat. Eta ez da hitz egiten. Ez? Zergatik nahi dute hau. Posizionatu alizateko estrategikoki munduan, adimen artifiziala, oraindik ez dakik guztetako nahi dugun. Baina mundu guztiak esate dizu behar dizula. Zure prozesuetan, zure gauzetan, arazoa da, ez dakigula nola bideratu adimen artifizial generatibo horri prozesu horretan optimo izateko eta azkarrago egiteko gauzak. Helburu bakarra azkarrago egiteko da. Ez beste zer, azkarrago eta gizakiaren antzeko. Orduan, hor bide asko dago oraindik, ez bakarrik zientifikoki demostratuta dagoela, bai, egia da. Batzuk esaten dute, gezurretan ari direla, beste batzuk ez, eta orduan, nondik atera dituzten zifra guzti horiek ere ez dago oso garbi. Hau da, hauen dela urte batzuk herrialden arteko borroka bazen ea nork zuen arma nuklearra handiagoa eta nork suntxik eta masiboko armak zeinek zituen eta orain hemen erabiltzen den txampona adimen artifiziala da. Hori da, bai, eta kasu honetan adibidez Nvidiak ez dauka kompetidorik. Orduan, ez gertatzen da, lortzen baldin badute konputazioa txikiagoa izatea, zerbitzuare handiagoa egingo da. Hau da, zuk demokratizazio hitza erabili dezakezu, eskezan falazia da. Zan merkeagoa da, baina konputazio gehiago izango dugu. Eta, askotan, igual ez gara jartzen pentsatzen, baina Espainiko zonalde fantasma askotan data centerrak daude, eta data center horiek konsumitzen duten ura kriston pila da, eta konsumitzen duten energia kriston pila da. Estatu batutan esate baterako, begiratzen honitzen, esate zuten, Leicester ja, estatu batuak egun batean gastatzen duen energia adimen artifiziala erabiliz da, pertsona batek urte guztian gastatzen duen energiaren parekoa. Hau da, karbonoaren aztarna hori edo, ez? Bai, karbono aztarna? Karbono aztarna. Karbono aztarna hori, zer, esan nahi dut. Guk lan gutxiago egiteko, mundua oraindik gehiago kutsatu behar dugu, zergatik, ez dakigu oso ziur zergatik erabiltzen ari garen hau, esan nahi dut, gauza gehiago denbora gutxian egiteko dugu. Eta testu inguru honetan, Trumpek dagoeneko esan du, karbono aztarnari eta ardura medioambientali dagokion ardura horiek baztertzen dituela. Bosta xola zaiola. Eta bide batez, Nvidia ipatu duzu lehen, Nvidiaren beheraka da, urtarriaren 24an gertatu zen, $118 erori zen akzioa, 116 dago gaur. Hor egon da rekuperazio prozesutxo bat, baina berriz ere maldan bera dator. Bai, nik uste berriro bideratuko dela ez dauka kompetidorik. Hemen gertatuko dena da, IBM ere dago konputazio kuantukorakin bidean,
Eta kasu horretan, igual posibilidade gehiago egon zitezkeen, baina oraindik ez dago argi. Hau da, oraintxe bertan, ez dakit, H1, ordenadore kuantiko bat egin nahi dute, eta ia edifizio osoa ordenadore kuantiko da. Zan nahi, Wow. kriston katxarroa izango da, ez? Baina, bueno, ikusiko dut ere denborakin gauza da, espekulazioa bera eta ze erantzun daukau. Iritsiko da momentu bat hau normalizatuko dena, baina iruditzen zait, jendeak azkarrek iritzi nahi duena normalizatzeko momentu horretara. Eta, emozio desberdinak sortzen zaizkigu, eta horri esker batzuk benefizio bat ateratzen dute, eta beste batzuk sufritu iten dute, ez? Da nahi, horrek bai pixka molestatu iten ditena, zen nire ingurua preokupatuta ikuste horrelako gauzengatik, ez zaiz guzti zegokia iruditzen ze, eta igual hau ez zait demagogia da zer, baina dauzkagu arazoak gure egunen orokotasunean, eta munduan pasatzen dira gauza askotaz ez gara ez zer arduratzen. Orduan, guri gertatzen zaizkigunean teknologiarekin pentsatzen hilingo gehala eta ez daukazer ikusi. Kontua da, monopolioa hor dago, eta badugula zer esateko, zer erabiltzeko, ez? Aurrekoan irakurtzen nuen sareetan, gertatzen zaigu, ez? Ekologismoarekin edo ezagutza ekologikoarekin, kontzientziarekin, badakigula ura edan nahi balin badugu, 50 zentilitroko urboteia plastikozkoak, hori baztertu egin behar ditugula, ez? Nahikoa dela edo kafea erostera bagoaz, prestatuta dagoen kafea erostera bagoaz, agian zure katilloa eraman dezakezula, eta aplikatzen ditugu horrelakoak, ura edo edateko, pajita, metalezkoa erabiltzea, eta horrekon irakurtzen nuen, horrelakoak ziren alternatibak adimen artifizialarekin. Hau da, adimen artifiziala noiz bai erabili eta noiz ez erabili, pixkat kontzientzia ekologistatik esaten zuten, bilatzeko seguraldi dago Dubain, oraintxe bertan, bilatzaile bezala erabiltzeko, hori adimen artifiziala erabiltzea bilatzaile bezala, hori dela plastikozko urboteia erostea bezala. Edo okerrago esan nuke. Okerrago, baina esaten zuten, adimen artifiziala erabili behar dugu, baina hasi behar gara alternatiba horiek planteatzen, adimen artifiziala erabili ezakezu X-etarako, baina beste gauza hauetarako ez erabili, eta pentsatu nuen, ja puntu honetan gaude. Egia, eta kasu horretan adibidez, ez? Komunikazio munduan ere eduki asko sortu behar da, toki guztietan, non behar da, estres asko generatzen du, eta agian, interesgarria izan daiteke, bide ezberdinetara orientatuta dauden mezuak, adimen artifizialak ireki alizatea, ez? Eta pixka bat ulertzea, kanal bakoitzak ze nolako publiko daukan, eta ze nolako entzule edo irakurle estilo daukan, da horren arabera, tekstuak moldatu, eta zuk ez idatzi berriz eta behin eta berriz edo copy-paste bat egin eta gero retokatzen izatea. Hori oso interesgarri izan daiteke ez askotan, gure lanean pasatzen dugun denbora, produktiboa edo guk ematen dion zati hori ez da oso handi izaten, hau da, ataza repetitibo asko egiten diteu, ez? Hor interesgarria izan daiteke, kontua da, inferentzia bat egin dalizatea hori dena ateratzeko oso ondoago, baina 1000 inferentzien berbalime dituzu horiteko, agian denbora gehiago pasako duzu. Adimen artifizialari eskatzen, zu egiten ari zarena, baina hor sartzen da beste gauza bat, hau da, eta ez dakit aterako diren, terraplanista diren bezala, adimen artifizialistak bezala, baina esango dizute hori da ez dakizulako berari nola eskatu. Eta hor, ja, Kriston Pereza emateit erantzutea. Kristona emateit, ze esaten dut, a ber. Hori da ez dezula ondo eskatu ez, hori da, bagian, datu basea ez dagoela, nahikoa ondo prestatuta, arkitekturak ez duela balio, edo zuk badakizula arrazonamendu mentala erabiltzen balia baina zu. Norbaitik kalean arrapatzera zoazenean ez, bideratzen duzunen estrategia guztia berak onartzeko hori egin duela, ChatGPT-ri egiten diozu, eta beti gelditzen da kolgatuta. Beti erantzuten dizu, edo berdina, edo bestera batera, baino, ebitatzen saiatzen da, eta hori da, ezin duelako, dauzkarako beste kapa batzuk, hori ez egiteko. Baina hori ja programatuta dago aparte. Orduan, ez dakit. Uste duzu? Jendeak errez egiten du askotan, ez? Honien eiz ausartzen askotan gauza asko esatea, nahiz da badakidan barrutik nola sortuta dauden. Beraz, ikustea beste pertsona batzuk, bere kurrikuluman jartzeu. Sales, AI, marketing, ez. Ezin dut ulertu. Ze, adimen artifiziala ikasi dezu urtebetean, 2 urtetan? Nola da hori? Probatu indezulako?
Orduan ez dakit, hitzjari asko dago, eta oso ondo funtzionatzen du errepikapena. Txoine, baina entzulea kokatzeko, zen nire galdu naiz bintzat. Sales eye marketing horrekin, zer esan duzu? LinkedInen askotan ikusten dira, beraien profilean egoten dira horrelako hitz klabe batzuk, LinkedIneko horrela funtzionatzen du. Hitz klabeekin enkajatzen dezunan, oso ondo orain, jartze baldin baduzu zure justo daukezun tekstu deskribapen horretan, asko zerrezago aurkituko zaituzte. Bai? Jende askok bere burua presentatu alizateko esartzen du sales, ventas, ez? Eta AI esaten adimen artifiziala daki dela, eta gero jartzen du marketing, ez? Eta ez izu oso ondo kuadratzen, benetan ez zein den bere espezializazioa. Orduan, kasu horietan igual, idazten dute post bat, ez? Eta ikusten duzu, idazten duena ez dagoela ondo. Osea, berak esaten ari dena, gaizki dagoela eta gaina manipulatu dagoela. Eta askotan esaten dute tekstu bat humanizatu, edo esaten dute ez dakit tiene su propia personalidad, ez? Bere personalidad propia dauka. Ez flipatu, tío. Osea, mesedez. Zertan gaude, eta batzutan ematiko goa LinkedIn horren barrura sartu eta bar. Venga, mesedez, baina nola ez daukan inungo impactorik inorek ez dion bronka botako pertsona horri, isilunea dagoen, jendeak esaten du nahi duena. Eta horrek bai sortzen dira horrelako ez ezin digon bat, nik ez dut sinisten, behin eta berriz, eta azkenean, eta sinistera irizten zarela, baina esaten zu, igual, ez, arrazoia daukate, eta gezurra da. Orduan, kasu horretan, ez dago nahikoa kontra jarria izateko, ez, eta esateko beste jende bat esan nahi, ez flipatu, ez da, borroka sortzen da, eta inorek ez du borrokatu nahi, orduan, kasu horretan, horrekin nekatuta, hori da, nire maitetu eza. Bueno, unai elordiari zaigu izketan, tabernako ezabaietaz gutxi gora bera. Zori gertatzen da, adimen artifizialarekin orain, hori, sasi adituak agertu direla edonon, baina gertatzen da edozein gairekin. Guztiz ados. Izan daiteke hori bai ez, klima aldaketa, izan daiteke inauterien antolaketa, edo izan daiteke... Esango izut, beti dauka struktura berdina. Ni leheno super triste negoen ere tokian eta ez nuen ezer saltzen. Nire emazteak utzi zidan, eta historia inventatu absoluto bat, bueno, igual egia izan daiteke, baina ikusten duzu inventatuta dola, edo ematen dula bintza. Adimen artifiziala aurkitu nuen arte. Adimen artifizialarekin egin dezaket, prozesuak optimizatu, nire kontenidua, nik nahi dudan bezero hori lortu optimoa, eta horrela nire salerosketak igo ziren euneko 200. Eta da beste inventada maksimo bat. Orain oso zoriontsu naiz, ikusitza egin dudan. Nahi bali maduzu jakin nola egin dudan, sartu hemen. Venga, tío! Hemen dago azpi testu bat oso interesgarria dela optimizazioaren gorazarrea. Dena optimizatu nahi dugu. Orain eraztunak saltzen dituzte lo zauden bitartean eraztun hori jantzi eta goizean ikusteko egin duzun loa zenbaterainoko ona izan den, eta 0tik 10erako puntuazio bat ematen dizu. Eta gaur lo egin dut, baina gaur egin dut lo 70 puntu bakarrik. Eta nik hobeto egin behar dut lo, eta zukutu egin behar dut loa. Eta Zortzi orduko loa 4 orduan egin nahi dut, eta horrela maituko dugu. Hori ere optimizatuta, eta 10.000 pauso eman ditut gaur, baina 5.000 eman behar ditut, eta atena naiz nire herriko lasterketa herrikoian 5 kilometro dira, eta antolatzen du herriko DBH 2. mailako ikasle talde batek, baina horrera ere joango naiz nire Garmin erlojuarekin, eta irteeran klik emango diot, eta bukaeran ere klik emango diot. Ja, kaso klik eman behar giztago, Juri, gain gauza modernoak bakarrik harriko dira, martxan eta bakarrik geratuko dira, euskalo. Ez aldituzu ikusi maratoietan eta nola bukaerako argazki guztiak diren kirolariak beraien erlojuei begira, eta ez aurrera begira, publikori begira, helmugara begira, ez, orain azkenekoa da, erlojuari ematea ze hori ere optimizatu egin behar duzu. Ez dut ariorik irabazi nahi. Baina normalean erlojuari begira sartzen direnak, dira garaipen postetatik urruti daudenak. Irabazleak ez di erlojuari begiratzen. Hori esan dut, herriko lasterketa, 12 urteko herriko ume kantolatutako lasterketan ere badagoela jendea erlojuari begira joaten dena, beraien marka hobetzeko eta optimizatu egin behar da dena. Ikusten jende honi esan barzela pixat HND. Nahikoa diau. Vale. Bai, Eta orduan badator horrekin baita ere ez, LinkedIneko jarri duzun eredu hipotetiko hori ere,
hori da, optimizatu egin behar ditut salmentak eta optimizatu egin behar dut zirraragarri bizitza bezalako da, hiperbolizazioa. hori da, hiperbolizazio hori eraman dugu Baina horrek gauza generatzeu antxitatea. Sekulakoa. Denbora guztian zaude pentsatzen etorkizun horretan, edo gertuko etorkizun honetan, eta pentsatu nahi duzu zure bersia, hau, ja ez dauk ez erikusik, adimen artifizialakin, baino, urrengo bertsioa izan nahi duzu, eta nahi duzu bai edo bai, hoi baino hobeagoa izatea, eta nola funtzionatzen du horrek, zure burua presionatuta, edo horri denbora dedikatuta. Orduan, adimen artifizialen postetan berdin ikusten da, baina zuk esan dezun bezala zenbaki horiek balor eskalarrak izanik eta inorrek zientifikoki demostratu gabe benetan zoriontsu egingo zaituztenik, dirudienez, eta hau asko irakurri dut, ze oso interesgarria da, dopamina asko generatzen dute. Hau da, irabazi duzun sensazio hori aukitzeak plazer asko ematen dizu, baina aldi berean depresioan eroitzeko gaitasuna daukazu, ze dirudienez ere, haure irakurrita daukat, dopaminak serotonina jan egiten du. Eta alderantziz, serotoninak, zoriontasunaren hormonak, dopamina kentzen dizu. Eta serotoninarekin da zure lagun bati besarka bat ematen baldin badiozu, zure zerebroa oso gustora dago, baino dopamina ematen diozuenean da estresa liberatu duzun momentu horretan lortu duzunean garaipen hori, edo bueno, TikTokek bideoan ikusten ari zaren momentu horretan ematen dizun placer hori. Orduan horrek asko saltzen du dopaminak. Eta salerosketa beroaldian egindako salerosketa guzti horiek oso ondo funtzionatzen dute gaur egun internetetik, ze geroz eta errezagoa da erostea, eta ia klik, 2-3 klikekin, edo zintoekietan sartzen dugu gure txartela, eta bueno, hola izan dira gauzak, azkenean. Hola dira gauzak. Hola dira gauzak. Baina bueno, jakin inbar da, ez? Zan nahi dute, garrantzitsua da, konstiente izatea, benetan. Bizigaren modelo konsumista hau, geroz eta konsumistagoa egin nahi dugu, eta aldi berean aldaketa klimatiko aldatu nahi dugu, eta honekin ez esan nahi adimen artifiziala kendu behar denik, baina bere erabilera oraingoz oso kostosoa denez, nik nahiago dut mamografia baten minitumorea detektatzeko erabili, bueno, tekstu batzu generatu baino, ez? Eta gaina horrek oraingoz gutxiago konsumitzen du. Baina esan duzuna, dena da azkarrago egitean. Hori da. Kasu horretan, dana. Egia da, bueno, computer vision, konputagailu bidezko ikusmen horretan, zuk baldin maukazu oso haundia den zerbait, ez? Eta medikoak horretarako espertoa dira, lagundu diezaiokete, hau da, 800 radiografia begiratu behar baldin baditu, lagundu diezaiokete esatea, hemen eta hemen egon daitezke. Eta revisatu eta esan, bai, hori da. Eta hau dauka. Edo ez dauka zer, edo ez. Eta gizu, edo prioridade bat sartu, edo eta kasu egiten prozesuiek optimizatzea oso ondo datoz, jendea hiltzeko puntua balin badago, edo zerbait grabe balin badauka, hobeto lehenago abixatze. Hori argi dago. Garantzaria, Denetarako behar deu? Jo, ez dakit. Benetan. Akaso ez. Elordinan aipatu dugulako superpotentzien gaia, eta uste duzu Trumpek hauteskundeak irabazi ez balitu dipsik oraindik erdi izkutuan egongo zela. Eruke esango, ze golpe bat emateko goa zeukaten. Kontua da, momentu horretan ikusitela Trumpek hori esan, eta pum, esan. Eske nik askoz gutxiago behartu. Zer gertatu da? Trumpek bere kolegai esan zela izue, hackeatu ezazue dipsikeko sistema, ze gero erorintzan ez dakit badakizuen. Baina, negazio servizio bat gertatu zen, eta orduan erori zen, orduan Txinak esatezun hacker batzuk ziala, baina bueno, zeukaten sistema erantzun alizateko ezen oso handia, orduan kapatu inbar izan zuten, eta bueno, deganazio servizio bat egiten badizute da, zure etxea bota dute horrelako polea batekin, eta sartzen dira denak. Edo posibilidade gehiago kate etxe horretara sartzeko, eta etxe horretatik zer, datuak hartu, lapurtu, bueno, hor gertatzen diren zibergerra guzti horiek, gertatu bendera, baina hitzak bakarri dira, ezak zer gertatu den. Guri ere hacker bat sartu zaigu. Hemen, gure streamerren hacker bat agertu da. Eta unai Elordi Hidalgo agurtzera behartuko gaitu, ezta? Bai, ez dakit, hemen agertu da hor bat batean, hackeatuko du gure irratsaioa, eta beste gaiak ekarriko dizkigu. Unai Elordi Hidalgo, klaseak ematera joan barruzu gainera etorkizuneko jende oso potentea eta oso ilusionatuta, así que ikusiko dugu. Eutxi horri. Eskarik asko Unai. Eta gure hackerra hementxe daukagu, azken ordukoa dakarrena gainera, eta preste, esan da bezala. Informazioari heltzeko oinatze izpuru, egunon.
Egunon bai, etxea botatzeko presten, Bueno, batetik ezan, ostegunean 5 urte beteko direla Zaldibarko zabortegiaren hondamendia gertatu zenetik, pentsa 5 urte, auzi nagusia oraindik epaiketara iritsi gabe dago instrukzioan, eta ondorioz ardurak ere ez dira zehaztu. Hain zuzen, Zaldibar argituk ekitaldia iragarri du igande honetarako Beltran eta Sololuze gogoratu eta erantzunkizunak eskatzeko. Gertaturikoa auzitegietan argitzeko urrats erabakigarria eman dezaketela aldarrikatuko dute plataformako kideek izan ere, 5 urte pasata esan bezala instrukzio fasean dago auzia eta ingurumenaren kontrako delituei lotuta. Aspaldiritik ez dago Durangoko auzitegian inolako berririk. 2023ko ekainean jakitera emantzen ez, 13 lagun auziperatu ziren jada, haien artean zabortegiaren jabezen Berte Recycling enpresaren arduraduna, geologoak eta konsultoreak bai eta Lakuako administrazioko 3 teknikari ere. Honek, kontrol prozeduretan akats nabariak izan zirela frogatzera eraman lezake, baina esan bezala dena argitu gabe dago momentuz. Zaldibar argituk uste du, enpresarien diru gose batetik eta Jaurlaritzaren kontroleza bestetik eragin zuela hondamendia eta Jaurlaritza ardurarik ez dagoela hartzeko prest. Eremua zigilatzen ari dira oraindik, istripu gehiago ez izateko eta igandean Eitzagan, Eguardian egingo dute ekitaldi Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran gogoratuz. Azken honen gorpua gogoratu ez dutela topatu bere garaian. Langabezia datuen berri eman dizuegu lehen eta ekarriko dizkizuegu honek dakartzan erreakzio ezberdinak hain zuzen ere, gora egin duelako urtarrilean Hego Euskal Herrian abendua baino 2.302 langabe gehiago zenbatu dira Hego Euskal Herrian eta langabezia datu horien atzean batez ere emakumea eta gazteak izan direla gehien nabaritu edo nozitu dutenak ohartarazi du ELA sindikatuko Xabi Zabalak. Urtarrileko datuek prekaritatearen errealitate gordina erakusten dute. Errealitatea da behin Gabonetako kanpaina igarota, urtaroko enpleguak suntsitu egin direla berriro, eta ondorioz, langabeziak gora egin duela berriro, batez ere emakumeen eta zerbitzuen sektoreko gazteen artean. Gainera, behin-behinekotasuna oso altua izaten jarraitzen du. Urtarrilean sinatutako 4 kontratutik 3 aldi baterakoak izan ziren. Egoera kezkarekin ikusten dugu, ziurgabetasun egoeragan gaude. Aurreikuspen negatibak ditugulako datozen hilabetetarako. Hor beraz, esan bezala jarraituko duela edo emango duela zer esana ziurrenik guzti honek. Azken kontu bat eta zentzu honetan, Hernaniko sutearekin lotuta 36. zenbakiko bizilagunak momentu zeuren etxetara ez direlako sartu, eraikinak egiturazko kalterik izan ezarren, suak eta urak ondaturi dagoelako, espero dute, datozen orduetan sartu al izatea, igande goizaldean izandako sute hartan, inguruko ezkaratzekoak ere atera zituzten, haiek bai, itzuli dira, baina etxe horretakoak 36. zenbakikoak, momentuz ez dira itzuli, aterpe bat bilatu die Hernaniko udalak eta ikusiko da, noiz itzultzeko aukera izango duten. 11:03 minutu hauxe lagunok kontatzeko genuena. Eskerrik asko oinatza izpuru, esan da bezala Eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugu, hau azken egunerapena, eta gu bagoaz aurrera, segituan Itortze Santin gurekin izango dugu eta. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, I follow your road. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, I follow your road. Gaurko zientzia tartea apur bat ezoikoa izango da. Eskolatik irteeraren bat egiten genuenean egun bereziak izaten ziren, eta guk txiribuelta bat egin eta irakaslea, bidali dugu kanpora egun batzuk pasatzera. Izortze Santin Gomez Euskal Herriko Unibertsitateko doktorea eta biokimika zein biologia molekularreko irakaslea da. Ameriketako estatu batuetako Colorado aldean ibili da kongresu batean, eta gaurkoan bertan ikasi edo entzundakoaren inguruan. Ariko zaigu. Egun hon Izortze eta ongi etorri? Kaixo, egun ondan hori. Zer moduz, ja jetlagak eta atzean utzita edo nola zabiltza? Bueno, oraindik kostatzen ari zait goizetan jaikitzea esan. Badauka pixka. Guri ere jetlagia kosta egiten zaigu. Esan barruen, ere kosta egiten zaidala. Izortzi izango da, goizeko ordu goiztiarretan berez jaikitzen den horietakoa, pegatzen dio.
Ba, ez pentsa. Bueno, umeak ditudanetik bai. Baina leno ez nintzen hola, ez pentsa. Gustatzen zailo egitea. Ados. Izortze, esan dugu, Ameriketako Estatu Batuetan ibili zarela kongresu batean, gero hitz egingo dugu, zuzenean zientziari dagokionaz, eta kongresuan landu edo entzun duzuenaz, baina ezinbestekoa da ez, azken aldian Estatu Batuen inguruan hitz egiten dugunean, Donald Trumpi buruz hitz egitea, eta ze Estatu Batu topatu dituzun kontatzea gustatuko litzaiguke? Bueno, ni beti Estatu Batuetara joaten naizenean, egia esan aluzinatzen dute herrialde horrekin, ez? Gauza askorengatik, ez? Baina oraingoan atentzioa deitu didana da, bertan dauden zientzilariek daukaten egoera, ez? Ni egondako kongresua, bertako ikertzaile batzuk antolatzen zuten, eta, beraiek esaten ziguten, kongresura gonbidatutako zenbait ikertzaile ezin izan direla etorri. Hain zuzen ere, ez dietelako baimena eman Estatu Batuetan sartzeko, ez? Pentsa dezakegu ze herrialdetakoak dien, ez? Baimen hori ez lortzeko. Baina baita ere, bertako ikertzaileak oso arduratuta daude, ez? Azken finean Donald Trump poterera iritzianetik, zenbait diru laguntza izoztu ditu, ez? Han Estatu Batuetan ikerketa batez ere finantziatzen dute da NIH, National Institutes of Health, eta, diru publikoarekin finantziatzen dira, eta, zenbait neurri hartu dituzten, zuzen ere, NIH hoien bitartez, finantziatzen diren ikerketa proiektuak izozteko, ez? Orduan, imaginatu, bertan dauden ikertzaile asko oso arduratuta daude, finantziazio hori mozten baldin badute ezin dituztelako aurrera eraman egiten dituzten ikerketak. Eta baita ere, dauden zenbait ikertzaile gazte, nolabait beraien karrera zientifikoa moztuta ikusten dute. Ze diru laguntza hori behar dute, adibidez postdoc izatetik ikertzaile nagusia pasatzeko, ez? Orduan, egoera kezkagarria benetan eta jendea benetan kezkatuta dago. Aipatu dugu hemen behin baino gehiagotan, ez? Amerikako Estatu Batuetan uste dut azken saioan edo ere aipatu genuela, Donald Trump boterera iritsitakoan, ingurumenaren inguruan, esate baterako, Parisko akordioietatik aterako zela, munduko osasun erakundetik ere bai, gero txertoen inguruan eta horre kargu batean jarri duen Kennedy Junior delako horrek ere zuen jarrera. Azkenean, jarrera hoiek guztiak eta aipatu dugun hori guztiak gautzatzeak zuzenean eragiten du Izortze komunitate zientifikoan. Erabat, ez? Erabat, azken finean, pentsasazu, ikertzaile pila bat daude kanpotik etorritakoak, ez? Esan nahi dut, Estatu Batuetan bertan jaio ez direnak, ez? Eta, orain arte, nolabait beren finantziazioa eta beraien bizitza zientifikoa aurrera eramatea lortu dute bertan, baina horrelako izozketak edo mosketa daudenean ikerketarako bideratutako finantziazioan, ikusten dute beraien burua, berriro migratu beharko dutela beste nonbaitea, ez? Beraien ikerketekin jarraitzeko. Orduan, ez da bakarrik pertsona horien bizitzan zenolako eragina duen, baina baita ere ez, arlo askotan, ikerketa erabat paralizatua geratuko dela, ez? Eta horrek kristolako eragina eukiko duela pertsona, ingurugiroaren eta bizikalitatean, ez? Eta orduan, bai, oso kezkagarria egia esan. Zu Colorado aldean ibili zara, oker ezpa gaude, eta bi galdera egingo dizkizut aldi berean, Izortze alde batetik, konta iguzu, zeren inguruko kongresua izan den horrela modu orokorrean, eta bestetik, aipatzen ari zaren, Trump eragin honen ostean, batzuk ezin izan dutela, zeiela utzi sartzen, beste aldetik bertakoekin ere dauden goraberak, hasiera batean aurre ikusita bezala egin ahal izan da, kongresua? Alde batetik kongresua zertaz den, ez? Eta saiatuko naiz oso modu errazean azaltzen, segia da oso espezifikoa dela, ez? Kongresu hauek Keystone deitzen deneko fundazio bate antolatzen ditu, eta izaten dira hori, kongresu oso espezifikoak batez ere biomedikuntzarekin edo osasun zientziekin erlazionatutako gaien inguruan. Eta gure kasuan, kongresu honetan, RNA-ari buruz hitz egin dugu, bai, RNA sonatzen zaizu, askotan hitz egin dugu horren inguruan, eta
Hori da, eta RNA molekula hoiek sistema immunean dakaten eragina hitz egin dugu batez ere, ez? Infekzioi aurre egiteko nola balio duten, txertoetan nola erabili daitezken, eta bar, ez? Orduan, bueno, alde horretatik, modu errazean saiatu naiz azaltzen, hori izan da gaia. Eta gero, bueno, berez kongresuan ez du eragin handirik eduki, bueno, eragina beti ukitzen du, ez? Azken fina zu gonbidatzen duzu norbait, eta pertsona hori ez baldin badator, justo berak landuko zuen gaia, ez da landuko kongresuan, ez? Baina, bueno, horre egia da, malgutasuna auki dutela antolatzaiek, eta, bueno, itxaldi horiek beste batzuengatik ordezkatu dituzte, ez? Orduan alde horretatik, interesgarriak diren beste gauza batzuk ikusi ahal izan ditugu, baina, bueno, egia da beti ere pena badela, ez? Horrelakoa gertatzea. Zuk aipatu duzu modu orokorrean zeren ingurukoa izan den kongresua, Coloradoko kongresu hori, eta nolabait ere, 3 puntu aztertuko ditugu gaurkoan zurekin, RNA molekulak aipatu dituzu, eta lehenengo puntuan azaldu nahi diguzu, oso teknikoa den zerbait, baina guk ulertzeko moduan, hau da, RNA molekuletan dauden modifikazioak nolabait ere, temperaturaren arabera aldatzen direla. Bai, bueno, saiatuko naiz, zen ikusten hemen piston perkalean sartu naizela, baina saiatuko naiz alik eta errezen azaltzen. Orduan, RNA molekula badakigu zer den, bai? Gu daukagu gure DNA, eta DNA horretan dauko informazio genetiko bat, balio duena proteinak ekoizteko. Baina, ibilbide horretan, DNA RNA molekulan bilakatu behar da, eta RNA molekula hori gero proteinan bilakatzen da. Bai, hori izango litzateke prozesua. Bueno, RNA molekula horiek dauzkaten 4 letra, bai? DNA bezala 4 letrez osatuta daude. Baina gertatzen dena da, letra horietan modifikazio kimikoak eman daitezkela, bai? Orduan, 4 letra izatetik, 170 letra baino gehiago izan ditzakegu, bai? Letra berdina dira, baina nola modifikazio kimiko asko pairatu ditzaketen, azkenean 170 bertsio ezberdin eduki ditzakegu, bai? Eta modifikazio horiek zer egiten dute? RNA molekula horren egituran, egonkortasunean, funtzioan eragina eduki, bai? Orduan, ikerketa honetan, egin dutena izan da, irakurriko dut izena, zesaia da, Thermococcus kodakarensis bakteriaren RNA molekula konkretu bat aztertu, bai? Eta ikusi dutena da, Thermococcus kodakarensis hau da bakteria bat termofiloa, horrek esan nahi du oso temperatura altuetan bizi dela, eta konkretuki hau Japoneko terma batzuetan aurkitu zuten, orduan, imaginatu temperatuak 170 gradu, eta horrelakoak izaten dira, ez? Orduan egin dutena da begiratzea, temperatura aldaketak bakteria honen RNA molekula horretan zenolako modifikazioak eragiten dituen. Bai? Modu horretan saiatzen direlako ulertzen nola bakteria hori bizi daiteken hain temperatura altuetan. Bai? Eta ikusi dutena da, temperatura altuenetan, berai RNA molekula horren 200 letretan modifikazioak aldatzen diela. Bai? Eta hori, erabat erlazionatua dago RNA molekula horrek daukan egiturarekin, egonkortasunarekin, eta baita ere, sortzen ditueneko proteina kopuru eta aktibidadearekin. Bai? Orduan, temperaturak, RNA modifikazioak aldatu, eta RNA modifikazioak gertatzen direnez, proteina gehiago eta aktiboagoak sortzen dira. Eta horrek laguntzen dio bakteriari olako temperatura handietan bizirautera, nola bai. Ari nintzen pentsatzen, nolabait ere egoeran kokatzen, ez da? Guri ari zego hemen izortze gulertzeko moduan gauzak esplikatzen, baina ari nintzen, hau Coloradoko kongresuan nola azalduko ote zen. Horrela ez. Horrela, hori da, eta han nire burua jartzen nuen eta esaten nuen, wow. Zer izango da negotea. Geratu nahi ziltzatuta 170 molekulen modifikazio kimikoen ondorioz hor, lehenengo esaldi horretan. Jo Japoniara joan gara, hori ere, baina ulertu dugu. Lehen aipatu dugu, maratu irebazten duenak ez ziola erlojuari begiratzen, eta gero badagoela korrikalari erdibideko eskaxagori erlojua geldituta guiek gara. Haize, onartu behar dizuet ere, ni batzutan kongresuetan nagonean, hitz egiten badutu zerbaitetaz pixkaturrun harrapatzen hauela, hor zentzu guztiekin egon behar naizela adiai ulertzeko, Lasaiago geratzen gara. Atera kontuak hori da. Izortik gertatzen bazaio, lasaiago geratzen gara.
Tira, Izortze, lehen debiziko puntu hori aztertuta, aipatu nahi diguzun bigarren puntuak, nolabait ere, COVID-19 txertoak hartzen ditu izpide, ikerketa bat dago tartean, eta nolabait ere lerroburu bezala esan genezake, COVID-19 txertoak hobetzeko mRNA molekulen egitura aldatzea proposatzen duen ikerketa bat dela. Bai, eta bueno, ikerketa honetan ere iruditu zitzaidan erabiltzen duten metodologia dela divertigarriena, ez? Eta, bueno, kontua da, 2020an hasi ziren COVID-19 kontrako txertoak egiten, bai? Eta gogoratzen baduzue, garai hartan bazegoen arazo bat, eta esan txertoiek hotxean garraiatu behar zirela, bai? Eta horregatik, zenbait lekutara zirela behar bezala iristen, ez? Azken finean, txertoien egonkortasuna etzelako behar bezalakoa esan dezagun, ez? Orduan, ikerlari hauek, garai horretan hasi ziren begiratzen, aber zer egin zitekeen, txertoien egonkortasuna emendatzeko. Eta beraiek ikusten dute, egonkortasuna emendatzeko, RNA molekula hoien egitura aldatu behar dela. Eta hau oso erreza da. Zuek, igual zuek gaztegia zaret, ez dakit. Gogoratzen duzue telefono normalak zekatela kable hori kiribikatua. Bai. Kiribikatzen zen, gero eta gehiago. Kirikoa hori, bai, hori. Bale, RNA molekula bat da, hola, kable bat luze bat, bai? Zenbat eta gehiago kiribikatu, goiurik dakan bezala, edo inkluso gehiago, bai? Gero eta egonkorragoa da, bai? Orduan beraiek nahi zuten, egonkorrak diren kiribilkapen horiek aurkitu, bai? Eta, tipoak egin zuen zerbait, niretzako oso inteligentea dela. Eta esan zen, bideo-joko bat sortu. Bai? Eterna Game deitzen da, sartzen bazarete interneten aurkituko dezute. Eta Eterna Game horretan egiten duena da munduko ikertzaileak gonbidatu parte hartzera. Eta orduan jolasean, bideo-joko bat izango balitz bezala, egitura ezberdinen predikzioak egiten dituzte. Eta egitura horiek daukaten egonkortasuna aurre ikusi dezakete. Bai? Eta modu horretan iritsi ziren konklusio batera zela, zenbat eta kiribilkatuago egon, hobeto. Bai? Ze kiribikatzen denean, esan dezagun arizpi bikoitzeko egiturak sortzen direla, eta arizpi bikoitzeko egitura horiek asko egankorragoa diela. Arizpi bakarra baldin badaukagu, arizpi bakar hori apurtzeko asko errazagoa delako. Bai? Orduan, aurkitu zutena interesgarria, baina batez ere estrategia eukitzeko jende pila bat zuretzako lanean doainik, iruditzen zait, ikaragarria, esan. Sartu zara Goiuri. Bai. Bideojokoan sartu zara, nire sartu naiz, eta... Zer egin behar da hemen? Hau ez da Mario Kart bat, ez da? Ez da Mario Kart bat, Izortze zer egin behar da hemen? Behitu, nik ez dakit jolasten, ez nahi sartu jolastera, ez? Egia da, jokalari pila sartu izan diela, milaka eta lagundu dute ikerketa honetan, baina egia da, nozio minimo batzuk euki behar dituzula RNA-aren inguruan, RNA-aren egituraren inguruan, orduan, nonork ezin du jolastu, bai, ez da PlayStation-erako jolas bat. Ez hori, da ematen dituzu botoi bati, ez da zer gertatzen. Beste jokoetan nolabait ere joko arruntetan botoi bati ematen dizu, eta zerbait gertatzen da, ona edo txarra, zerbait gertatzen da. Gainaz, errespetu puntu bat ere ematen du, ez dakit horrela, derrepente RNA modifikatzen ari zarelako joko baten, ez dakit bat azurioa bakarrik faltazio Goiuri hemen, zerbaiten itxuren ari garela emateko, baina nik egizan horrela papatean bote prontoan behintzat, ez diotankera ondirik ematen, Nik ikusi dudana da, hemen txat bat dagoela, bai. Txatean ari direla izketan, ez dudala ulertzen txatean aipatzen dutena, eta jolasako aiet, esaten dizula oso argi, venga, has gaitezen RNA-aren inguruan ikasten, eta oso politia dirudiela, baina gero zu hemen sartzen zara, eta... Txatean nagusiki nire ameintzat bi izen ageri dira, bi lagunen arteko elkarrizketa ari da izaten, baina nik ere, alde batetik inglesez dagoelako, eta bestetik zientziako RNA-aren inguruko onire jakituria Izortzeri esker azken hilabetetan zertxo baite handitu da, baina apenas utxaren urrengoa delako, ez dakit, joko honekin uste dut pasabarko nituzkela dozena bat hilabete, eta alaren niokela tankera hondirik hartuko. Baina tira. Nik egiten dut klik. Agian zaiatzen bazarete aurkitzen duzue justo mRNA txertoen egitura aproposena, saiatu zaitezte. Zugustu baietz? Horrela izaten dira. Atzpastortea da, Ez altzen, penizilina ez altzen nahi gabe topatu. Hori da.
Ez dakit, nik, izortzeula garbi esan da, zuek asko dakizue, ikerketa asko egiten duzue, ordu asko sartzen dituzue, eta hemen gu bezalako inuzente kuadrilla bat hau modifikatzen hasi, eta asmatu behar den hori asmatuko bagenu, ez dut uste sinesgarritasun gehiago izango lukenik, garbi esan da. Bai. Baina tira, norbaitek saiatu nahi badu, eternagame.org webgunean sartu, eta proba egin nahi badu norbaitek, hortxe izango du modifikazio horiek egiteko aukera. Eta hirugarren eta azken puntu bat ere aipatu nahi diguzu, izortze, eta kasu honetan depresioan eragina eduki dezaketen mikroRNAak aipatu nahi dizkiguzu. Bai, bueno, beitu, hitzaldia gustatu zitzaidan, alde batetik hitzaldia eman zuen ikertzaia oso umila zelako. Bai? Asko, Keystone Symposium honetan datozten ikertzaileak oso nadia, ez? Eta normalean aurkezten dituzten hitzaldietan dena, da ikaragarria, dena emaitza positiboak, dena hilatzen du, dena perfektua, ez? Eta kasu honetan, egia da, azkenean lortu zuen emaitza oso interesgarria zela, baina horreraino iritsi arte, kriston emaitza negatibo pila bat aurkeztu zituen. Ez? Eta orduan horrek, esaten dezu, beitu, eskegia da, ez? Ikertzen dugunean dena beti ez da positiboa izaten. Eta kasu honetan, gizon honek bilatzen zuen emozioen oinarri biologikoa. Eta batez ere depresioarekin erlazionatuta dauden mekanismo molekularrak. Bai? Eta orduan egiten zuena zan, sagu eredu pila bat egin. Bai, saguei gene bat kendu, mikroRNAak edo RNA konkretu batzuk ekoizten zituztenak, eta ikusi sagu hoien jarrera zenolakoa zan, ez? Eta horretarako proba pila bat egiten dituzte, baina kontatuko dizuet bai, zeneri kuriosoa iruditu zait, eta nik ez nuen ezagutzen. Dela, azukrearen kontsumorako preferentzia testa, bai? Hori da jakiteko easaguak deprimituta dauden ala ez. Eta bai, oso kuriosoa, egiten dutena da, saguei, genetikoki modifikatutako saguei hoieri jartzen diete ura, edo ura azukrearekin, ez? Eta denbora konkretu tarte batez, begiratzen dute, zenbat ura hartzen duten azukrearekin edo azukre gabe, bai? Azukrea duenetik hartu ezkero, beraiek ondorioztatzen dute, plazerra eukitzeko gaitasuna daukatela. Eta azukre gabekoa hartzen badute batez ere, ez daukatela plazerra sentitzeko gaitasunik. Eta hori izango litzateken depresioaren eredu bat zaguetan, bai? Orduan, testo horren bitartez, jakin dezakete zaguek plazerra sentitzen dute, eta plazerra sentitzeko gaitasuna ez badute, depresioa daukatela ondorioztatzen dute. Ez? Eta horrelako probak eginez, lortu zuten aurkitzea amigdalan adierazten den RNA bat, depresioarekin erlazionatuta dagoen asaguetan, ez? Orduan, oso lan polita, gogorra, kriston dirutza eramanduna, baina, azkenean emaitza positibo bat lortu dutena. Eta hortik ere moraleja moduko bat atera duzu? Bai, atera duze, askotan, ikerketan beti guk emaitza positiboak aurkezten dizkizuegu, ez? Baina emaitza positibo horretaraino iristeko zenbat esperimentu aizke ateratzen direnak, zenbat emaitz negatibo, zenbat hipotesi betetzen ez dienak. Orduan, nik uste dut azkenean, hori buruan uki behar dugula, lan honetan, Euskal Herrian bezala, Euskal Herriko zientzia pazientzia, zientzian berdina. Bai, eta kuriosoa da ez, orain honetaz hitz egiten aritzea, zu estatu batutatik etorri berri zarenean, eta hasieran aipatu diguzun guztiarekin, hau da, bertan, ikerketarako egoak erabat moztuko zaizkiela, eta garbi dagoela, zuk aipatzen duzunez, lan asko egin behar dela, azkenean emaitza on bat lortzeko. Bai, ala izaten da, askotan bere alako emaitzak eskatzen dizkigute, batez ere finantziazioa eskatu behar dugunean, eta, buruan euki behar dugu bere alako emaitzak normalean, ez direla errezak, eta errezak izango balira ere, agian, zuhurtzia sartu beharko genituzkela. Izortze, bukatu aurretik, horrela, Koloradoko kongresu horretan aipatu gabe geratu den zerbait aipatu nahiko zenuko, ez dakit bitxikeriaren bat, anekdotaren bat, horrela, kuriosoa gertatu zaizuen zerbait?
Bueno, niri beti atentzioa deitzen dian Estatu Batuetatik da, eta Trumpekin bueltatzen naiz, ez dauka zer ikusi zientziarekin, ez? Baina orain esaten ari da, bertako pertsona migratzaile guztiak botako itula, edo, bueno, saiatu. Eta nik Koloradon ikusi dudana da, herrialde hori aktibo mantentzen baldin bada, izuzen ere, migratutako pertsonengatik dala, ez? Zerbitzu guztietan, migratutako pertsonek lan egiten dute, orduan ez dut uste herrialde horrek aurrera egin dezakenik pertsona horiek kontuan eduki gabe. Orduan hori da batez ere atentzioa deitzen didana. Esan da geratzen da, eta guk ere, hausnarketa hori gure egingo dugu. Izortze Santin Gomez, eskerrik asko, Koloradon landu duzuen hori guztia, guk ulertzeko moduan, hori guztia edo lagin bat behintzat guk ulertzeko moduan azaltzegatik, eta datozen asteetan ere izango dugu, elkarren bere. Ondo segia, jo. Eskerrik asko Izortze Santin agurtu dugu, eta bagoaz aurrera, eta aurrera egiteko plana hauxe da, titietaz hitz egitea. Tú que has sangrado tantos meses de tu vida, perdóname antes de empezar, soy engreída y lo sabes bien. A ti que tienes siempre caldo en la nevera, tú que podrías acabar con tantas guerras, escúchame. Mamá, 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 paremos la ciudad, sacando un pecho fuera al puro estilo de la Croix. Mamá, mamá, mamá. Por tantas Hemen gure txatean esan dute Izortze for President, egia esan, ados. Izortze... Ari, Izortze lehendakari. Lehendakari izatean nahi genuke, horrelako jendea behar du. Eta, kantu honen bueltan titiak erakutsi zituen emakume bat ere presidentziarako akaso behar genuke. Baina segituan kontatuko digu Eire Maia Manterolak gehiago. Escúchame, mamá, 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 paremos la ciudad, sacando un pecho fuera al puro estilo de la Croix. Mamá, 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 por tantas mamás. Todas las vivan las Bueno, bide batez hemen, Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Maialen Tellabide, egunon? Egunon. Ongi etorri biei. Maialen, tititaz hitz egiteko prestadere bai? Nik galdera bat inbernun, buruan ekan, nerea hasi aurretik galdetu behar nizuen, ea ze iruditzen zitzaizuen Bianca Sentsori eta Kanye Westen grafitako momentu hori. Ze atzo, pasan egun osoa horren inguruan hausnartzen da konklusio batera jatu naiz. Baina, bueno, itzein dezagun Ines Hernández titieta, ez bestela. Nahi duzunetik hasiko gara. Aukeran jarrita, nahi Ines Hernándena eredugarriagoa egiten zait, eta bestea. Badago hemen lotura bat, eta erreakzio... Titia dira. Titia dira. Eta erreakzioak desberdinak izan dira kasu batean eta bestean, eta... Hori, aipatuko dugu, baina, Eire, ze gertatu da Ines Hernandekin? Bueno, entratu estanantzat eta kronikali online estan jende horrentzat. Pasadan larun batean Eurovisioneko, ez dakit, semifinala esan, edo Benidorm Fest. Benidorm Festeko finaleko post festa semi-pribatu baten, Ines Hernand ibilida aurkezle gisa Benidorm Fest guztien zehar. Eta, bueno, Ines Benidorm Festeko festa hortan zion, eta jarri zuen guantxentzun deun kanta hau, Mama, Ai Mama.
Eta Ines pixakora etorri zan, eta bere titiak atazitun, eta kantatzen izan bitartean, saltoka izan bitartean, hola kremaira jetxizun sekan kamiseta moduguana, eta titiak erakutsi zitun, eta lezo imaginau, fatxosfera eta bestelakoak nola jarri dian. Ni, zaizu zen nazka ematen didan? Bueno, ez dakit nazka den hitza, baina amorra ematen dit, jakin gabe hitz egiten duen jendeak. No, asko dago, Asko dago. Eta niri kosta egiten zait zerbait ez dakidanean edo agian, soilik kontrolatzen dudanean gai baten inguruko 160, eta ez balin bada 101, ez dut iritzirik ematen publikoki edo ez dute aipatzen, eta hori agian izango da impostorearen sindromea, baina ni sartu nahi zora intxe, ixa.com. Hori galetu behar nizu, baina zertaz ari zaren, nun jarraitzen, ze titi batzutaz iritzia ematea, besterik gabe sobran dago eta punto, hori ez dago aditu, baina badago gehiago beraz. Bai. Ixa.comen sartu nahi zora intxe bertan, ikusteko ea Inesek azalpenik eman duen ala ez. Eta txio bat jarri zuen aipatzen, gertatutakoaren ondoriozko gauza bat. Eta idazten du gizon batek. Zuk erakutsi dezakezun nahi duzuna, baina ez nahi duzunean. Telebistako gala bat, hainbat erakundeetako logoak dituena, eta umeen ordutegian, ez da unerik egokiena titiak erakusteko. Gizon hoi, titia gustatzen zaizkigu, beldurrik ez dute ematen. Gizon guztia. Eta erantzuten dio beste batek, baina izu, hauetzen telebistan gertatu, eta orduan erantzuten dio. Nik eske ez dauka telebista duela 7 urtetik. Aha. Osea, a ber, ez daukazu, azkeneko 7 urtetan ez duzau telebistarik, saldu dintzen, telebistatan adalakoa, eta ari zara hemen publikoki iritzia ematen eta erantzuten eta esaten emakume bati telebistan ezakize ordutegitan, ezakizan bat logoekin dena asmatuta. Eta gero, gainera etzaizu bat ere kostatzen onartzeak ez dago zula telebistarik eta ez duzula telebistan ikusi hau. Aber mugikorran ez dakan, olako txoakiak jarri arrotik. Sango nuke. Igual Nokia 33 bat eta pixkate saretatik urrun mantentzeko. Bueno, gainera, honen inguruan ere Inesek erantzun du bere bideoan, Ines Hernan entzuleen artean nola baita ire kokatu beharko bagenu, nola azalduko genuke, norden Ines Hernan, ze akaso entzule batzuk ez dut ezagutu. Bai, Ines Hernan, dela urte asko bilidaia sare sozialetan eta hola, da pertsona eskertiarra. Abokatua, formazioa. Abokatua, dela 10 urte bideoak iotze zituen YouTubea abokatu gisa hitz egiten. Eta gaur egun oso ezaguna da egiten, hainbat mediotan ateatzalako, bai, adibidez, La Resistencia non zalgon dela gutxi, podcast badakabe lagunkolonakin saldremos mejores izenekoa. Eta RTV Plain. Hori da, Place, horri intzituzten programa pila bat, gainera divulgaziozkoak eta gai oso interesgarriak, eta jende gaztea urbilduz, debate, ez da baida publikora. Kazetari izan gabe, kazetaritzan lan asko egiten duen pertsona bat, komunikazioan, podcast ekoizle, ekitaldietako aurkezle, bai, horrelakoak. Berak bere bideo horretan, Instagramen eta pentsatzu beste plataformetan ere ikusgai egongo den bideo horretan, aipatzen du, lehenengo hitz egiten du bere titien tamainaz. Ze hau izan da lehenengo erreakzioa. Txikia dauzkala leporatu diote nolabait internet esfera ontako erabiltzaile askok. Denen mutilak. Matxosfera. Aztu zaigu ja femeko aktivistek euren manifestazioak iten zituztenian, Al Rojo Vivo programan eta gizon erdi burusoil, gizon hauek guztiak lehenengo gauza komentatzen zuten azan, titioiek erakusteko ez daitezela manifestatu. Wow, nintzen hortaz gogoratzen. Etzateko goratzen komentario hietaz, edo batek uste esan zuen, una de ellas por lo menos, batek gutxienez titipolita dauzka. Esan nahet, emakume batek bere titiak erakusten dituen momentuan, nik uste ja ez dela gizaki bada, gauza bat. Hau da nivela. Eta sentitzen da, edonor eskubidarekin komentatzeko, ea ze titi ditun. Eta gorputz hori edo zinen abazan bezala. Hori da. Eta, erakutsi gabe bai ala izatea aragi puska bat bezala eta objektualizatzen zalantzai gabe. Eta gainera altzaio leporatu, eske zuk erakutsi dituzu.
Osea, esan nahet, claro, zuk jarri dituzu public domain baten, da, Bai. ez barkatu. Eta gero, Edo nola ere. birala da tweet konkretu bat, kriptomania izeneko kontu batek idatzitakoa, Bestet ulertzen zeba emakumeak dagen behar hori erakusteko eta titiak eta horrelako gogatzen dena izen ere memoria selektibak retenintza zitu nolako esaldiak esanez. Eta jende asko da beak esandako testu berdina ateatzen eta milaka gizonek behaien torsua esponitu duten bideoak jartzen adibidez. Carvajalek, Espainiak, Eurokopa irasizunean, hor kamistak enduzun da Espainiako banderak inola jotzen ibilizan. Futbolari guztik, osea, ez zugun behar Eurokopako finalira, zugutezea, zure herriko 6. Dibisioko futbol taldera eta irabazten du ligilla hori eta kapitainak kamisetak kentzen du. Zenbat artista egotzen dira estenatokira alkandora gabe? Zenbat aldiz ikusi dugu etengabe kiliki txilmafiakoa kamiseta gabe estenatoki batean. Osea, ez dakit, ez? Orain ez dakit zenbat aldiz ikusi dugu, baina eski irudia torri zen. Bai, baina, ikusi dugu. Ikusi dugu Alex Ardui goitibera biluzik. Ikusi Aztuta genuen hori ere memoria selektiboak dagoeneko ezabatu zuen goiuri, baina ekarri duzu, bai. Ez da inizazten. Evento traumatikoak borratu hainbat kontu daude, hemen, emakume batek nahi zuelako, bere titiak erakutsi ditu, ingurune erdi pribatu batean, eta seguro batean, bera eroso sentitzen seguru sentitzen zen, giroa alaia zen, ez zegoen umerik, ze, klaro, hori beste kontu bada, baina, klaro, ume bat bizitza guztirako traumatizatu egingo da titi bat ikusten bali badu. Zure umeak pornoa ikusten du, zure ordenagailuan, zure porno memoria dagoelako. Zure senarrak erabiltzen duen porno kontu berarekin. Beraz, emakume honek titiak erakutsi ditu, nahi duelako. Eta ez da justifikatu behar. Ez da Zergatik iteun eta ze momentutan. Ze justifikatu beharko da. Formulario bat, en plan, gaubeko... Ez da, amenata ditu atal ora, ez berdin nuen esatatzen ditun gogo nik zalantza da. Berdin du denak, berdin du. Zergatik atera dituen, berdin du ze tamaina duen bere titiek. Ze badakigu oraingoan izan da Inesek erakutsi ditu eta txikiak dira, baino erakusten ditu ez dakit, Alaskak bular handiak ditu. Alaska abeslariak erakusten ditu, eta orduan iruzkinak izango zen, ja, adin honekin bularrak erdi erorita dauzka, eta bidaz handiak dire, baina ze erorita dauden, orduan komentariak. Beste norbaitek erakutsiko balitu, beste tamaina bateko titiekin, orduan ere iruzkinak egongo. Jende zen mundutan bizi da. Osea, jende ondartzara doanen eta jendea toplesen ikusten duenean, edo gizonak gaiunbito bainadore txiki horrekin ikusten dituenean, edo ze egiten du, espido horiekin. Ze egiten du, eskandalizatu egiten da, etxera joaten da, bere moralitatea zalantzan ikusten du, edo... Nik eduki nuen lankide bat, gizona, donostiarra, 3 alaben aita, eta berak argudiatzen zuen, han bulegoan geundela, berak debekatu egingo lukeela Donostian toplesa egitea, beraren alabengatik. Bera ondartzara joaten zela, bere 3 alabatxoekin, eta gaizki iruditzen zitzaion, gizon honi, 3 neskato horiek titiak ikustea Donostiko ondartza. Hori da, zure mantxismoa eskutatzeko esaldi klasiko bat. Nere alabak jartzia, nere alabak gozen du hori ikusi. Zure alabak bai dazka, dindiak. Eta inguek gogo putak ematik. Eta bere amaren titietatik elikatu da ziurrenik, kasu batzutan ez, eta dena ondo baina. Sí. A ber, nik uste ere bai dela, Ines Hernandez nik uste badakila Dianaren erdian dagona, eta naiz eta doministikuin, eta berdin dio zer egiten duen, edo zein momentutan aukera hona da, fatxosfera edo deitu diezagun nahi dugun bezala guzti honi, hiena batzuk bezala bere bila joateko. Osa, nik uste hori ere badela. Osa, izan balitz ez ezagun, zenbat emakume ez ezagunek modu eroso baten, osa, modu konfiantzazko modu baten erakusten dituzte euren titiak eta ez zer pasatzen. Segurazki asko. Baina Ines Hernandez pertsonaje oso publikoa da, gainera politikoki oso alineatuta dagona alderdi progresista ezkertiar batekin, beraz, nik uste dut beste dozein emakume izan da ere. Bueno, bai. Gertatuko litzakela hemen hau gertatu da emakumea delako. Bai, baita. Eta ez hainbeste Ines delako. Ze orain ateratzen da. Ezakit. Eskuindarrentzat
bueno, pentsatzen dut oso erreferente izango dela... Isabel Díaz Ayuso. Isabel Díaz Ayuso. Isabel Díaz Ayusok titiak erakusten ditu, eta pertsona hauek, gizon hauek, Zati batek. egongo litzake zati bat justifikatuko, Egongo baino... matxosferaren zatirik retrogradoena ofendituta, baina matxosferaren zati oportunista emakume espainol bat, goitik berakoa, emakume bat izan behar duen bezala. Heroe bat bezala hartuko zan hori. Isabel Díaz Ayuso, mesedez, enseña las tetas. Eta Eta horrela ikusiko dugu zer gertatzen den... Libertad, Libertad, hori da. Egongo litzake diskurso handi bat, esanez, Isabel Díaz Ayusori ere Isabel Díaz Ayuso irentzi duela woke sistemak, eta titiak erakutsi eta orain ja ez dela nahikoa emakume edo hain duina lehentzen bezalako. Eta hemen dago gauza bat, Inesek bideo bat egin du azalpenak emanez honen inguruan, eta gauza asko aipatzen ditu bideo horretan, publiko-pribatuaren inguruan, bularren inguruan, baina niri bereziki gustatu zait berak egiten duen hausnarketa bat dela, jendea aserretu egin dela, berak, gizonak, aserretu egin direla, berak titiak erakusteagatik, naiz eta akto voluntario bat izan, eta egoera seguru batean izan, egon, eta gizon hauek ez direla inbeste aserretzen edo eskandalizatzen, baimenik gabeko bideoak, emakumeen bideoak elkarbanatzen dituztenean. Eta, bueno, gehigarri... Bideo bukaeran esaldian nahi remarkau dala divertitzen jakiteko adina maitasun propioa dut, eta beldurrez edo erruz ez bizitzeko adina estimu. Eta esaldi horrekin nik uste asko borobiltzeula eta oso ondo esateula. Zepaki ematen du, nik ustea emakume erabat aldundu bat, indartxu, esan ez, hemen esango dezu zuen nahi zuena, baina nire titiak mai gainean, eta fuera. Bai. Eire Maia, nahizu gurekin geratu? Vale. Gaia polita dator. Venga, ba. Maialentia biderekin, joan den astean, Panonika de Königswateren bizitza munduan murgildu ginen, eta hortxe geratu ginen, esango nuke horreko mendeko erdialde giroan biboparen... Bai, 1950 inguruzan geratu ginen. Ez du mango denbora, dana esateko, baina bueno, gutxienez... Aturren hasia jarraituko dugu. Ez, bai, zea, que lata, ez utzi. Izena luzea daukata. Bai, oida, bai, izenakin bakarrik ja erdiak gute zait. Bueno, pixka bat ingo previously on zuri beltzeko teklak. Previously in zuri beltzeko teklak. Hori da. Panonika Rothschild, gero ezkonduta, Panonika de Königswater, izan zen emakume bat, aristokrazian jaiotakoa, familia, bere garai hortan, familia aberatsa, baina aberatsa, nazkagarria, aberatsa diru asko, dirua propietateak dana. Ondasun pila bat, olako familia baten jaiotzan, edukizun eziketa bat, nun ez izitzaion garai hartako emakume florero bat izateko, baina emakume honek zalantzari gabe batuzkan bizitza asetzeko behar batzuk, eta bigarren gerran parte hartuzun, Afrikan, eta bere senarra diplomatiko bilakatu zanean, eta mundutik arata hona ibili ondoren 4 urtez, estatu batuetara juntzan, Nueva Yorkera konkretuki, Black, Brown or Beige entzutera, eta santzun, ze guaia, bueltatu zen Mexikora, berriro juntzan Nueva Yorkera, eta bere lagun, ezin da sinistu, astu intzaitela izena. Azkarreginoa, eta atzeizkititzak etortzen. Bueno, berdin dio, pianista batek utzi zion Round Midnight, Teddy Wilsonek utzi zion Round Midnight diska, Thelonious Monkena, entzuzun 20 aldiz jarraian, etzun egazkina hartu bueltan, eta bere familia eta bizimodua utzizun Mexikon. Eta Nueva Yorken geratu zen, urrengo, bazakito 30 urte inguru goiek, hilarte. Eta hor gatu ginen. Eta bestalde, aurkeztu nizuen Thelonious Monk zela pianista bat, afroamerikarra, esklabuen familiatik etorritakoa, eskrizofrenia zuena, drogadikzio oso larria, alkoholarekin, heroinarekin, eta inan bukatzen dan guztiarekin, eta bi pertsona hauek ingo zuten talka, eta hor gatu ginen, talkaren momentu hortan. Aztu zitzaizkidan pare bat gauza kontatzea, eta da, Rothschildak endogamoak zian. Panonikaren generazioan ez, baina aurreko generazioak bai, beraz, bere generazioan ondorio genetikoak utzi zituen. Eta bere aita, precisamente, bere aitak bere buruaz beste intzun, berak 10 urte zituela etxean lepoa
labanarekin lepoa bostuzun bere buruari. Digamos, bere familian bazeudela gaixotasun psikologikoen edo desoreka psikologikoen aztarnak eta bere aizpak ere zituen, bere aitak esan bezala eta beste hainbat familiarrek ere bai. Nik ez dakit Panonikak berak bazueukan zerbait, baina desde luego bere kondukta ez da goazen esaterako mila askoren artean normala. Vale? Normala zer dan definitzea oso zaila da. Baina bueno, kontua da. Goazen ubikatzera. Nueva Yorken gaude, da 1954, eta zuk damakizu ja 4 urte pianista baten atzetik, baina ez dezu topatzen. Juntzea, zea guztitara, juntzea, jam session guztitara, juntzea, klub guztietara gauez, baina ez dezu gizon hori topatzen, ze kartzelan dago, baina zuk ez dakizu. Emakume hau geratu zen bere Rolls Roycearekin, leopardozko beroki batekin, eta perla kolgante batekin. Eta etzeukan beste ezer, eta espaingorriak, etzeukan beste ezer, eta bere diru guztia, ez? Baina hori zen bera identifikatzeko behar zena, zuk ikusten mani bazenun Rolls Royce bat gaizki aparkatuta Nueva Yorkeko auzo txar baten, bazenekin Panonika bertan zegoela, holako simple. Eta kontua da, bera bizizela Stanhope hotelean. Eta hotel hortara gonbidatu zitun, jatzeko hainbat artista, ate nagusitik sartze zitun, debekatuta zegoena, ze jende beltza etzintzan horrelako hotel baten sartu, directamente, eta praktikatzen zuen tirola bombilla. Tiro a la bombilla. Bai, ze berak bere garaian tirol plato praktikatzen zuen, eta ez zuen nahi bere punteria galdu. Eta orduan bombillak izorratzen pasatzen zuen eguna. Eta Stanhope hotelekoak pixkatian nazkatuta zeuden, da, en plan, bueno, hau transigitu ingo dugu, baina beltzena mesedez, diskrezio gehiagorekin egin. Serio, hau ez da broma, Hau ez da broma. Bera nahiak ordaintzen zituen faktura guztiak, dana esan berda baitane. Zer pasatu zen, eta batez ere ze momentutan bilakatzen da famosa Panonika. Honezkero, Monk eta Panonika ezagutu ziren Parisen, Mary Lou Williamsek aurkeztu zituen Parisen, bai. Ze Mary Lou eta Panonika oso lagunak zian, karteatu itezian, eta Parisen klub baten ezagutu zuen, da ordundik izan zian duo bat inseparablea, etzian banandu igual inoiz, Monk hilarte, ze pixkaldenago hiltzan, eta kontua da, Monkek bazeukan bere etxea, Nellyrekin bizizan, bere emaztearekin, eta esan dizudan bezala, Panonika hotelean bizitzan, Stanhope hotelean bizitzan. Eta 1955ean, Charlie Parker hiltzen da, baronesaren hotelaren suitean. Zatia du. Nik hobenekin. Bai. Charlie Parker, saxofonista Bird, ezagutzen dana, saxofonista igual garrantzitsuna, jazekoa, azaltzen da, hiltzen da, Panonikaren suitean, bere sofan. Eta kontua da, hemen jazak eta drogak daukaten harremana ikusten da hemen asko, ez dakienarentzat Charlie Parker heroinomanoa zen, beste gauza askoren artean, eta ja garai hontan Charlie Parkerrek ez dakitzen bat urte zituen, baina 40 zituen. 30 eta 35 bitarte hortan izango zituen. Ez askoz gehiago gutxienez. Eta garai hauetan ja azkeneko boladan, azkeneko urtea, gizagaldu bat bezala zebilen, metroan pasatzezun gaua, zetzeukan noa jun. Osa, bakizuek gazteleraz esaten dana no tenía donde caerse muerto. Erori izan hilda. Bai, literalki, etzeukan noa jun, eta gau euritxu baten, Panonikaren atean, hotelean atea jozun, atea irekizion, bazekin, etzeukala noa jun gixajo horrek, eta izan programa bat ikusten barrezkoa, humorezko programa bat, eta parre intzunean, bihotzekoak emantzion, da hortxe gatu zen. Parre itatik hiltzan. Charlie Parkerren taxiaren historia, zagutzen duzu? Miles Davis eta Charlie Parker taxi batean. Puede ser, baina igual baina ez dut daugat. Ez da ordutegia hau kontatzeko, gero kontatuko dizuet. Da, 18 urtetik gorako entzat. Epa! Esata titiak ordu mazpare. Beste zerbait atera zantaxi horretan. Bai, beste zerbait atera zantaxi horretan. Bueno, kontua da, hau da, adibidez, olako adibide moduko bat, nikaren eskuza baltasunaz, ez? Jazz artista askoren erreskatean atera zan, Charlie Parkerri toki bat eman zion hiltzeko,
hola nola baita esateko, askori alkilerra ordaindu zien, beste askori kartzelatik ateratzeko fiantza, beste batzui abokatua, beste batzui trajeak, zeon dirua jartzeko mundu guztiari, ez? Eta Theloniousekin bereziki, pues bai, dirua, pianoa jarri zion, danetik jarri zion. Kontua da, eskandalu honek, Charlie Parkerren eskandalu honek, Panonika famatu egin zuela. Ze, claro, oso susmagarria da emakume txuri aberats baten hotelean gizagaldu drogadikto beltz bat azaltzea hilda. Batez ere kontuan eukita Panonika Art Blakeyrekin zegoela afer moduko baten. Art Blakey beste jazzeko musikari bat. Eta orduan horratea zian 4.000 teoria eta 4.000 fake new, ez? Panonikak Charlie Parkerrekin zeukan harremanaz. Eta etzian lagunak, etzian ezertzien ezagunak. Baina, bazekiten gremioan emakume honengana hurbilduz gero lagundu ingo zizula. Apurotan egonez gero emakume honek lagundu ingo zizula. Eta gizon honek behartzun nunbait hiltzea. Eta atea irekizion, eta jazta. Wow. Eta kontua da bere alaba zegoela berarekin. Hori bai dela pixka bat, alaba oso gazte, ez dakit 16 urte edukiko zitun. Eta bueno, egoera pixkat komplikatua, eta 2 egun berandu arte etzan esan hilda gertu zanik, usten zuten 70 morgean, usten zuten 70 urteko gizon bat zela, baina ez. 30 urteko gizon bada, baina eske hain izorratuta dago gizon zar bat ematen dula, eta bar. Baina bueno, esan bezala, Monkekin daukan harremana benetan berezia da, toki guztietara laguntzen dio, bere sormen prozesuetan murgilduta dago, abestiak egiten dizkio, Steinway bat erosizun suitean eukitzeko, eta Theloniousek bertan joal izateko, eta bar, eta esertzen zen berak klub ezberdinetan zeukan bere tokia. Honek ematen digu ideia bat, bere suitaren tamaina. Hombre, claro, suita baino. Ojo, cuidado. Hombre, a ver, eske, vamos. Esertzen zen beti estenatokitik gertuen zegoen tokian, grabagailu bat jartzezun grabaketa klandestinoak egiteko, bere whiskia hartzezun beti, eta erretzen pasatzezun eguna. Eta emakume hau, eta Monkre bai, esnatzen zian arratsaldez, gauaz bizitzen zian, eta joten zian Bentleyarekin, edo Bentley urdina erosizun geroago, jote zian Bentley edo Rolls Roycean, alde batetik bestera trafiku seinaleak errespetatu gabez, emakume hau zen kamikaze bat, baina zoran ben bat. Osa ezagin nolatzen lehen hau hil, sinceramente. Bai, oso gaizki gidatzezun. Baina, bueno, jakin behar dezutena da, Thelonious Monken dinamika edo, osea, familia txiroa zan, bera eta bere emaztearena eta bere seme alabena. Oso txiroak zian, Nelly bere emazteak bazuzkan osasun arazoak, esteetan eta horrela, eta lan pila bat egitezun, baina Monk etzan pianista arrakastatxua inundik inora, eta bain eta berriro baimena galtzezun bere aktuazioak egiteko Nueva Yorken. Eta droga kontsumitzailea zan. Eta inolako momentuan ez zitzaion iruditua proposa bere bizitza pixka bat, ez dakit, bidez zuzenagotik eramatea, eta Nellyrengan utzizun ardura ekonomiko guztia, berak lan egiten ez zuen bitartean. Horrelako pertsona eta zaigea hitz egiten, bale? Osea, bera jeinu bada, inork ulertzen ez duen jeinu bat, eta berdin dio, nire emaztea, suntxitzen nahon edo ez, nik nire bidea egin behar dut edo nola ere. Ze total, Panonika dakat, nire behar guztiak asetzeko. Behar guztiak ekonomikoak. Hau argi utzi behar da, inoiz etzan egon behaien artean inolako harreman erromantikorik edo sexualik. Inoiz. Zan, egun platonikoa, batez ere Panonikaren partetik. Piskat aurrera jarraituz, piskat aurrera edo, 55ean, Monkek horrelako krisi emozional eta krisi pertsonal handia aukizun, ze bere ama hiltzan, autoistripu bat aukizun eta psikiatrikoan utzi zuten, eta baita ere bere etxea erre egintzan. Josus. Bai, todo mal. Bai. Eta, bueno, krisi pertsonal hori gainditzen, Panonika egontzen bere alboan, eta gauza guztiak, baina, bueno, kontua da, Panonikak Stanhope hotelean hainbat eskandalu
sortzen zituela, batez ere musikari beltzak eramatearren, eta batez ere pertsona eskizofreniko bat berearekin eramatearren toki guztietara. Ze hotelean, suitean bertan droga kontsumitze zan, gauza asko puskatze zituen Monkek, eskandalu asko. Eta hotelaia pixkat kokoteaino zeon eta Panonika bota egin zuten. Beste hotel batean sartu zen, eta arazo berdinak eduki zituzten. Eta ordun baita ere bota egin zuten. Eta derrepente geratzen da Panonika etxe gabe eta ezer gabe, eta bera nahiak erosten dio Hudson ibaiaren bista izugarriekin etxe bat, 2 pisukoa, eta bertan instalatzen da. Eta bertan jartzen du piano, bere Stingwaya, eta hori guztia. Hori galdetu behar nizun, ze pasatzen Stingwayarekin. Bai, berarekin eramaten du, noski. Eta kontua, jakin behar dezute, etxe horri deitu zitzaiola Catville. Ze 306 katu eukitzera iritsi zan emakume hau. Ui, zeu zaia. Bai. Uf, ta ze alergia. Bai. Zuretzat bai, pentsatzen dut. Ta ze matille. 306 katu, musikari danak hortik basetze zian. Hori zan, un sin dios. Sodoma y Gomorra, zan hori. Horrit zan lo, edan, eta jazta, gero gabaz dana kanpora. Hori bai, esan behar da, guztiek musikari izena zukatela, guztiek izendatuta zeuden, eta 40 bakarrik zeukaten baimena Panonikaren logelan sartzeko. Wow. 40 bakarrik. 40 bakarrik. Bakarrik. Ete, wow. Bai, orduan, bueno, de lulu, emakume. Bastante. Baina, esan behar da, hori, Nikaren eskuzabaltasuna mugagabea zan, kontuan euki urte hauetan guztietan, kontzertu guztietara eman zuen Monk, grabazio guztietan egon zen, behar zuen guztia finantziatu zion, bertan egon zen beti berarekin. Eta egun baten, bastakit, inkonstien, eta honekin bokatuko ez dit emango denbora guztia kontatzeko, bai dago Panonikaren atal bat, benetan kezkagarria dena, eta nik hemen esan honen plan, emakume hau ez da bat ere konstientea. Egun baten, ja Monken osasuna ja neko kaskar zegoela, prostata arazoak zituen, eta emakumea zijoazten saxofonista Monk eta Panonika gidatzen Delawarera. Eta Monkek komunera joan bertzuen, eta aber nun geratzen gera, ze white only zan guztia ez, txurientzako soilik, eta errepidean topatzen dute motel bat, eta bertan aparkatzen du, atean edonola, aparkatzen du edonola, sartzen da Monk, eta etzun oso ondo hitz egiten jada, eta emakumeak, mostradoreko emakumeak, etziola ulertzen, da Monkek garrasi egin zion. Zer egin zuen emakumeak? Poliziari deitu. Claro, polizia iristen da, dago emakume txuri bat aberatsa, 2 gizon beltzekin, gizon horietako batek violentoa ematen du. Bueno, paliza bat eman zioten Monki, baina kotxean sartu zuten eta emakumeak aurrera jarraitu zuen. Errepidean konturatu zen kontrako norabidean zijoala eta frenatu gabe eta ezer gabe errepidean bertan 180ko buelta ematen du poliziaren atentzioa gehiago deituz. Bueno, hor ja refuerzoak eskatu zituzten, Monki berriro paliza bat eman zioten, marihuana topatu zuten autoan, Panonikak esan zuen berea zela eta 3 kartzeleratu egin zituzten. Panonikaren anaiak fiantza ordaindu zuen, atera zituzten, baina, klaro, epaiketa badago, hor, ez? Kontua epaiketa badago, Panonikari kartzela zigorra ezartzen diote, baina gero apelazio badago. Eta apelazioaren emaitza zein da? Panonika libratzen da kartzelaz, baina isuna ordaindu behar du, eta ordea, Monkek, naiz eta ez euki inolako isun eta kartzela zigorrik, baimena galtzen du berriro ere, kontzertuak emateko. Orduan hemen nik ikusten dut horrelako inkonstientzia zeinekin zaudena, edo zure inguruarekiko inkonstientzia, ez izatea guztiz, ez jabetzea, privilegio batzuk dituzula, bai klasearen gatik, bai generoaren gatik, kasu hontan ze emakumea zuten jipoituko, eta baita razaren gatik. Ez zan konstiente. Balez du gizona hau errespetatzen dezula den bezala, baina zure inguruak ez. Eta ez zuzuka egintzen. Eta horrek bai emateitolako, emakume hau, oso eskuza bala, baina, kauen amar, arriskoan jartzen zituen askotan gizon hauek. Arriskoan jartzen zituen. Eta, nola ezakaten denbora gehiago kontatzeko, hemen utziko, baina, kontua ditu zitzaiola, la puta de los negros, ez dakizen bat aldiz. Ez
ez dakizen bat aldiz, osea, zezan emakume aberats txuri bat, gizon beltzekin, horrelako simple. Berez, nago oso bizkor kontatzen guztia, eta bueno, baduka honek sakontasun pixkat gehiago, baina hau nahi nizuen utzi, osea, oso emakume eskuzabala, baina arriskuan jarri zituen askotan gizon hauek. Eta etzan konstiente izan. Eta gero aparte irureun katuti, osea, no mejor. Bai, ze hostia. hilko bazan zenek, o kartzela sartuko bazun zen esan dugu. Ez gaina, kaleti jute zan, osea, bere Bentleyan maleteruan katu jana zeukan. Eta katuak elikatzen jute zan, kaletik. Bai. Nahikoa ez da. Hola, paradoja moduan, monk hiltzanean hiletan, berak nahizun presiditu komite funerarioa, eta Bentleya ondatu intzan da geratu zen botata. Bai, hola, monkekin batera bere Bentleya ere itzali intzan. Ba, gaurko agurtu behar dugu, baina benetan oso interesgarria azken bi aste hauetan Panonikaren bizitzan eta honen inguruan bildu diren jazz musikari, gora bera, luxu, exzentrizidade, miseria, gaitz eta denak ezagutzeko aukera hau izan dugula. Maialen Tellabide, datorren astera arte. Horrengo astean Betty Davis. Betty Davis, jepa. Ondo dago. Datorren astean hemen egon guztena Ire Maia Manteroli izango da. Agur. Chicago zaz. Bai, ber, oantxa ertu ordeu check-in online, eta ber, nervioaz. Tellabide hemen dagoela lotura eginda, Krunerren inguruan aritu ginen duela aste batzuk, hor nik uste badago leku bat oso berezia, Green Mill izenekoa, North Broadwayen, pare-parean jatetxe etiopear ikaragarri goxo eta jatorra duena, eta Green Millen Frank Sinatraren 30-40 hamarkadako gau magiko bat, bizi daiteke. Gero, Tolosako kale bat galetzi jozuta, ez dakik esaten, baina... Hombre, azken 5 minutuak bila pasa ditute, non letxe zen, nola Ander Zubilagari idatzi dut, Ander nola zen garitu ura. Ander Zubilagak bidai hartako geldialdi guztiak gogoratzen ditu. Eta orduan nik jara zaitasun hori badaukat. Green Mill, planazo bat, eta leku oso berezia. Big Band flipante batekin. Julen Goiko Etxarregozo, bihar arte. Nik egin du txekin bihar etortzeko. Hori dago, Jure Zizaran, diazuk ere txekin egin biharko, Bihar arte Tadeo. Hori da, Tadeok esan du hemen Goiuri for President 2. Eta gero, beltza izatea ez da inoiz erraza izan. Tadeo izango zen igual, Tolosako beltzaranik ezaguna garai batean. Horren ja, asko dauzkagu, baina garai batean ez da giren beste izango ziren. Zer? Agurtu saioa, Entzuleok, bihar arte, ondo izan, naio. Keep calm and bigarren kafea.